delako ez, alde batetik Xabier Gantzarain daukagu, kulturaz kooperatibatik datorrena, eta Dinamoa sormen gunea proiektua aurkeztuko diguna. Amankai Gaztañaga, musikari, abeslari, aktore, antzerki zuzendaria ere bai, eta bere esperientzia partekatuko du gurekin, eta Arkaizkano, idazlea, genero askotan murgildu dena, eta proiektu ugarietan ere dabilena. Orduan, egingo dugu banakako aurkezpenak, Xabierrek hasiko du jardunaldia, eta gero atsedenaldia eta gero solasaldi bat egingo dugu. Nik galderatxo edo gai batzuk prestatuko ditut, baina noski, zuen ekarpenak, galdera, komentarioak nagusienak izango dira. Besterik ez, eskerrik asko eta nahi duzunen. Estudiasko dut, egunon, eskerrik asko, etortzeagatik. Berandu hasi gara, eta bentaja txikia bat. Espero egin behar nuena baino laburragoa egin dut, eta ordu erdi batekin nahikoa daukat esateko daupadana esateko. Jaso nuen gonbidapena, eta guztu handiz esan nion baietz gonbidapenari, baina gero azkena emaila bidali zidatenean susto handi xamar bat hartu nuen, ze bidali zizkidaten hitzaldia egituratzeko puntu batzuk, eta hori azterketara joaten zarenean da esaten duzunean, ostra, hau galdera ez da egiten nola erantzun. Piskatola geratu nintzen, eta orduan, hori nire zalantza askorekin nator. Dena dela, esplikatuko dizuet pixka bat Dinamoaren, Azpeitiko Dinamoa sormen gunearen proiektua, eta gero erantzuten ez dakidan galderekin zerbait egingo dut gero gara. Azpeitiko Dinamoa sormen gunea oraindik ireki gabe dago, ofizialki. Espero dugu aurten, ekainaren 18an irekiera ekitaldi ofiziala egitea. Eta hoxe. Baina proiektua berez hasi izan askoz lehenago. Ez zaituztet azpertu nahi, baina laburpen bat egiteko. 1998an edo hasi zen Azpeitian kultur taldeak eta norbanakoak eta komunikazioan zebilen jendea eta hola hasi zen biltzen, eta sortu zuten Uztarria kultur koordinadora izeneko gauza bat. Eta hori izan zen nolabait gero bai Uztarria aldizkariaren, komunikabidearen ernamuina, eta hortik eratorrita sortu zen baita ere Azpeitiko kultur maila 2006an. Azpeitiko kultur maila sortzen da batez ere orduan Azpeitiak sekulako beharrak eta beharrak dauzkalako kulturaren ikuspegitik, ez zegoen kulturetxerik, ordura arte zeuden bi antzoki zeuden eta biak eraitsi zituzten, eta agertokirik edo oholtzarik ez zegoen, gauzak egin behar esaten ziren kalean eta hola, eta bazegoen kultur taldeen eta kultur zaleen artean horreko ondo ez bat edo egon ezin bat, eta pixkatu horrek bultzatuta edo sortu zen Azpeitiko kultur maila, eta bertan bildu ziren 22 bat kultur talde, eta gero norbanakoak, ez da gitzen bat, beste mordoxka bat. Eta zer da, azkenean da foro bat edo kultur mugimendua artikulatzeko modu bat. Eta bere zea guztiekin, bere estatutu, bere
dinamika propio eta jardun autoeratu batekin. Orduan hori da Azpeitiko kultur maila, hola, azkar eta gaizki esan da. Eta Azpeitiko kultur maila hasten da, pixkat herriko kultur mugimenduan, ze behar eta ze hutsune dauden identifikatzen eta horiei nola erantzun proposatzen. Gero hor sortzen da San Agustin kulturgunearen aukera. Azpeitia, ezagutzen duzuenok, igual San Agustin kulturgunea ezagutzen duzue, herriko plazan dago, udaletxearen azpian dago, eta da eliza bat zen. Eliza hori zahar berritu egin zuten, eta zahar berritu ondoren, atera zen olako proiektu bat, hori kulturgune bilakatzeko, kontzertuak emateko, hitzaldiak eta danetik. Eta orduan, kulturgune hori kudeatzeko sortu zen, Azpeitiko kultur mailak, sortu zuen kulturaz kooperatiba. Eta hasieran zen, hori kudeatzeko, San Agustin kudeatzeko, lehiaketara aurkezteko. Lehiaketa hori irabazita kudeaketa hartu zuen, gero 2014an Zoreazu antzokiaren kudeaketa hartu zuen. Hasieran esan duten zegoela antzokirik, baina kontua da, Zoreazun zegoen antzokia bota zutenean, orduko Azpeitiko udalak egin zuen eraikin erraldoi bat, gaur egun hor dago dinamoa. Eta eraikin hortan martxan zegoen gauza bakarra zen antzokia, edo irekita zegoen gauza bakarra zen antzokia. Baina beste enpresa batek eramaten zuen, edozein jarritan, zine komertziala eramaten duten enpresek bezala, edo hola. Orduan hori hartu zuen kulturazek 2014an, eta horri iristen gara, hirugarren zehara, eta ari naiz pizten. Hor sortu zen nolabait, kezka bat, eta zan Azpeitiko kultur mugimenduak badauzka oholtzak, badauzka lekuak bere lana erakusteko, baina lanerako lekurik ez. Hau da, kultur taldeek badauzkate beraien lokalak eta beraien dinamika ohikoak, esan dezagun. Baina norbanakoek ez daukate lanerako lekurik, eta nolabait ez dago leku bat sortzaileek lana egiteko, eta nolabait giro apropos batean lana egiteko ez. Eta, hor sortu zen dinamoaren proiektua, lehenengo zen nahi bat, kezka bat, hor Azpeitiko udalak kultur mailari luzatu zion erronka, eta esan zion, Zoreazun hutsik dauden, ez dakit zenbat 1000 metro karratutan zer egingo zenuketen. Azpeitiko kultur mailak zer egingo duten. Eta hor hasi genuen 2016an hasi genuen parte hartze prozesu luze bat. Eta egin genituen hainbat batzar, hainbat bilera, hainbat PowerPoint eta akta. Eta, 2017ko uztailean aurkeztu genuen kultur mailaren batzarrean proiektua, ontzat eman zen. Eta beraz proiektu hori udalari bideratu genion, udala eraberritzen lanen kargu egintzei, egintzen zen estudio bat, eraberritzen lanak nolakoak izan behar zuten ikusteko. Udalak hori bere gain hartu zuen, eta 2018an uste dut zala, 2018an hasi ziren lanak, eta 2019ko apirilean edo bukatuta zegoen, eta gu hasi ginen, gure jardunarekin, hasi ginen 2019ko irailaren 11an hitzaren eskolarekin. Hori da, pixkat, historia nola izan den. Dinamoa sormen gunea, Azpeitia, lehen abizi, Azpeitia dago Gipuzkoako errotondaren erdian.
ez da guk asmatutako terminoa, erabiltzen dute, politikoek eta erabiltzen dute Gipuzkoako errotonda. Karo, azkenean autopista dago, gero nazionala dago, eta gero variantea orain egiten ari direna, edo bukatu dutena deskargatazea, hor dago horrelako rotonda gigante bat. Eta Azpeitia dago rotondaren erdian. Rotonda erdian egoten diren eskultura zatarrak eta zuhaitz zaharrak bezala. Orduan, hor dago. Eta rotonda baten erdian egoteak gauza bat dela ona. Horra iristen denak gero ezin dirten. Ez du asmatzen dirten. Orduan, hori da pixkat. Azpeitiaren egoera, gero Azpeitiak beste soziolinguistiko asko, Azpeitiarrei asko gustatzen zaie esatea, Azpeitiarrei da beste batzu ditu, asko gustatzen zaie esatea, 10.000 biztanletik gorako herririk euskaldunena edo dela, munduko herririk euskaldunena. Eta orduan, nolabait hor, gure proiektua hor errotzen da, eta ezin dugu biztatik galdu hori ere. Orduan, hoxe, rotondaren erdian dago, han batean, zulokote batean, eta gero, Azpeiti, ez dakit, antzematen da, baina, hor, nolabait alde zaharrean, bi ertzetan edo kokatzen dira San Agustin, plazan da ona, eta Zoreazu Antzokia eta Dinamoa, Zoreazu auzoan daudenak, hor kokatzen dira, ez da nolabait, herriaren erdigune moduko batean, baino aldi berean, alde zaharra, beste leku askotan bezala, uzten ari da, denak izten ari dira, ez dago lehen zegoen mugimendua, eta badago hor alde zaharra bizi berritzeko nahi bat ere, eta guretzat importantea da nun kokatuta gauden ez. Beraz, hori lehen esplikatu dizuedana, pixka bat, Azpeitiko kultur maila 2006, kulturaz sortzen da, eta gero hiru espazio kudeatzen ditu. Esan behar dut denera, justu aste honetan sinatu du kulturaz kooperatibak Azpeitiko udalarekin, edo Azpeitiko udalak kulturaz kooperatibarekin, hitzarmen bat, zeinaren bitartez kulturaz kooperatibak kudeatuko ditu hiru espazio hauek hurrengo 4 urteetan, eta Azpeitiko udalaren laguntzarekin, noski. Eta, guretzat zea handi bat da, oso importante bat da. Zer nolabait, garai batean sortu zen kultur mugimendu, Azpeitiko kultur maila, kultur mugimendu horri, da ematea, lehen ere ematen zitzaizkion tresnak, baina orain da ematea ez bakarrik tresnak ezitan nolabait, segurtasun bat eta oinarri sendo bat. Eta da baita aitortzea, egindako lana ez dagoela geizki, eta hurrengo urteetan ere jarraitu nahi dela horrekin ez. Orduan, hau da prozesua egin genuenean bukaeran atera genuen argazkia. Bilera ganetzan nahi beste jende goten, baina argazki. Hau, zaitu ez dut egin asko aspertuko. Hau da, pixkat, guk proiektuari jarri genizkion ezaugarriak eta guretzat zer izan behar duen. Kontua da, lehen aipatu dizkizuetan 6 galdera erantzun ezin ditudan horietan, edo erantzuten ez dakidan horietan, bat badago esaten duena zein dan sormen gune baten zeregina edo papera. Eta, nik ez dakit sormen gune guztiek gauza berdinak egin behar dituzten, baina, gutxora era guk zer egin behar dugun, bai badakit, edo guk geure buruari ze papel ezarri diogun, eta zertan gustatzen zaigun lan egitea. Orduan, hor jarri genituen, holako 11 ezaugarri, oso orokorrak direnak, eta batzuetan lauso geratu daitezkeenak, baina hala ere jarri
egin nahi genituen, zer guri laguntzen digu, pixkatu lanerako norabidea garbi eukitzen ez. Lehen ez dizuete esan, eta importantea da, Dinamoaren kasuan, hau urrez, Azpeitiko udalak, 2007-2008 edo garai hartan, eraiki zuen, Zoreazu eraikin erraldoi hori, nolabait izan zen, nola esango dut. Udalak erabaki zuen eraikin hori egitea eta kultur taldeei eskaini zien eraikin horretan edukiko zutela gela bat. Beraien txoko bat edo beraien gela bat. Bueno, baina zehatzan, zineklubak, boskatu ibiltzen diren zineklubak, igual zeukan ez da zenbat metro karratuko gela bat, plan honetan. Eta, bueno, hola zen. Esan nahi, eraikina etzen egin proiektu bat zegoelako, proiektua eraikina bera zen. Beste leku askotan gertatzen den bezala eta askotan ikusi dugu bezala. Beraz, guk ez genuen olako ezer nahi. Guk nahi genuena zen nolabait inork ez izatea, bere lokala han, baizik eta denok erabiltzeko modukoa izatea, eta konpartitzen ikastea, eta bizikidetzaren problema guztiekin, baina hoxe, konpartitzen ikastea eta eremuka lana egitea. Hemen ez dut jarri, eta gero esplikatuko dizuet hobeto. Hau ez dakit bat, matek irakurri baitu, ja pasatu egin dut, Lehen esan dudanean, guretzat, sormen gune batek zer izan behar duen eta nola egin behar dugun lana eta zertarako gauden, pentsatzen hasten garenean, hitz bat, hemen ez da agertzen, baina gure artean askotan aipatzen duguna, eta, askotan aipatzen duguna, batzuetan ez dugu asmatzen gero egiten, ondo egiten, baina askotan aipatzen duguna da anfitrionismoa. Zer da anfitrionismoa? Anfitrionismoa da, guk ulertzen dugun bezala, norbait baldin badator proiektu batekin, edo proiektua ere ez den gogo batekin, edo gogoa ere ez den desira izpi batekin, nolabait horri leku bat ematea. Eta horrentzat leku bat bilatzea. Eta leku bat bilatzea ez da bakarrik gela bat ematea. Eta aulki bat, eta wifia, eta mai bat, eta zea. Lekua bilatzea da bere desira hori, beste desira askorekin batera han jartzea bizitzen. Kontua da, horrek, hain simplea ematen duen horrek, gure denboraren parterik handiena jaten duela. Baina aldi berean, igual gehiena gustatzen zaiguna da. Hau da, salto egiten denez, baina norbait etortzen baldin bada proiektu batekin, edo esaten badigu hau egin nahi dut eta horra joatea badaukat, guri momentu hori da gehiena gustatzen zaiguna. Hor da, norbaitek zerbait egin nahi du, eta nolabait, konfiatzen du gurekin, edo iruditzen zaio egokia izan daitekeela Dinamora etortzea lana egitera. Askotan arrazoiak praktikoak eta materialak izaten dira, eta ez du inporta. Igual bertan bizi da, edo bere laguna bateria jotzen duena bidanikoa da. Eta erosoago etortzen zaio Dinamora etortzea, ez da ignora joatea baino. Baina beste askotan, errezeroa daukagu, eta hau beste leku batean ere aipatu izan dut, eta niretzat bada importantea, errezeroa daukagu edo susmoa daukagu, sormen gune handietan eta egitura handietan oso komplikatua dela hola lana egitea. Hau da, dena da, askoz, nola esango dugu, zurrunagoa, askoz burokratikoagoa,
Orduan, jendeak nolabait eskertu izan diguna orain arte da gertutasuna eta erraztasuna gauzak egiteko. Horrek esan nahi du, dinamoa daramagun momentuz, daramagun bi pertsonak, Aitor Bengoetxeak eta nik, goizetan joaten garenean, pentsatu behar dugula, kaferi bat dago, basoak garbiak aldaude, erosia ditugu pilak, ez da izen nintzen. Hori da, HDMI kablea jarrita aldago. Maila hori da, eguneroko lana hori da. Ez da kontzeptuak eta zeak eta ez. Eta gainera, sinistuta gaude, hola izan behar duela. Esan nahi dut, kontzeptuak ondo daude, eta niri asko gustatzen zait filosofatzea eta zea egitea. Baina gero, eguneroko lanean, jendeak eskartzen duena da, gauzak resolbitzea. Ensaiatzera joan behar badut, nik nahi dut soinua ona izatea. Eta pintatzera joan behar badut, nik nahi dut mahai egoki bat edukitzea edo ez da gizar edukitzea. Eta idaztera joan behar badut, aurki eroso xamar bat. Eta ez dakit. Horiek dira eskatzen diren kontuak. Orduan, hauek danak ikusten duzuen bezala, ez dakit bat irakurtzen, baina ikusten duzuen bezala, ondo daude, proiektua aurkeztu genuenean eta PowerPointa egin genuenean oso ondo geratzen dira, baina, lehenengo esaldiarekin laburrotzen da gehiena. Eta sormen jardunei denbora, arreta eta medio egokiak eskaini. Txorrada bat ematen duena, edo, hola oso simplea ematen duena, baina ez da nabate simplea. Sormen prozesuak, inork ez dakit sormen prozesuak nola bat dire. Ez? Inork ez da egiten duenak ere. Norbaitek sormen prozesu bat egiten badu da, ez daukalako arrastorik ere bere barruan zer dagoen. Eta orduan bilatu egin ditu. Eta orduan, egunen batean topatuko du, eta topatzen duenean, bandin denbora batera konturatuko da, hori ere ez dala. Nahi duena, eta orduan beste zerbait egingo du. Ez? Eta, hola da. Ez duzu idazten zerbait daukazulako esateko edo zerbait kontatu nahi duzulako. Idazten duzu, jakin nahi duzulako zer nahi duzu kontatu. Edo baute daukazu zerbait kontatzeko. Hori da sormen prozesua. Orduan, lehen aipatu duzuena adibidez bekarena eta 6 hilabete ematearena niri kiston zarla eman dit. Nik jaso nuen beka bat liburu bat idazteko urtebetean eta 6 urte tardatu nuen. Orduan, badaukagu guk ere joera, Azpeitian adibidez sormen bekar, Azpeitiko udalak, bere garaian kultur mahaiak eskatuta, Azpeitiko udalak ateratzen ditu sormen beka batzuk, eta hola dira, urtebeterako dira, urtebetean burutzeko. Eta beti problema iguelarekin ibiltzen gara, eta da, inork ez duela bukatzen urtebetean. Eta normalean bukatzen du oso efikaza delako bere lanean. Eta nahiago duelako, denbora gehiago ez galdu, hortan, jaso duen diruarekin, hoxe. Esan nahi dut, badago orain nolako joera bat leku guztietan, geutartean, noski. Badago olako joera bat, sorkuntza, sormen prozesuak, sortzaileak, sorkunde, badago sormenarekin olako inflazio bat, eta hor gertatzen dena da, nik askotan pentsatzen dut joa, eukiko banitu 20 urte sortzailea izango nintzateke. Eta beka guztietara apuntatuko nintzateke. Eta egingo nuke 6 hilabetean zerbait, eta eta dirua jaso, eta hurrengora. Esan nahi, badago olako, ez da gimana, batzuetan batek ja ez daki bere nahia edo bere desira berea den edo den desira zea bat, nola esango dugu, nola esaten da,
bideratu ere ez baizik eta, bueno, hori kanpotik sortutakoa edo egoerak nolabait behartua. Eta hori ere ez dago gaizki, baina komplikatu da sormen prozesuak zea egitea. Konpartimentatzea, gaur gozean ikasi dudan hitz bat da. Baina, Azpeitiko enpresa batek zu hartu eta salbatu da konpartimentatuta dagoelako. Eta bi zatik zu hartu dute, baina besteak ez. Sormen prozesua antzekoa dira. Sormen prozesu bat konpartimentatu egin dezakezu eta bukatu dezakezu 6 hilabetean, noski. Baina, sormen prozesua ez da hori. Sormen prozesua berez ez da amaitzen. Hasi, ez da inoiz hasten da, igual inoiz ez, baina bukatu ere ez. Orduan, batek egin behar ezaten duena da, zea bat hartu, xerrada bat hartu. Ez? Ibon Aranberrik esplikatzen zuen, ni nire prozesua, nire lana, momentu batean erakutsi egin behar dut, erakusketa bat egin behar dut, eta horrek forma bat hartzen du. Baina nire lana ez da hori. Nire lana beste dana da. Eta nire lana ez da hori bukatzen. Gero igual beste forma bat hartuko du. Adibidez, horretxe horretan, Ibon Aranberrik egin duena da, berak aurretik egindako lan bat, zuloa lana, moldatu eta beste forma batean Bilboko Artearen Museoan jarri. Baina, niretzat hori lan beraren beste forma bat da. Eta lan hori gainera ez da hori bukatuko, seguramente Ibon Aranberrik eramango du berarekin gero ere. Esan komplikatua da, eta guk ere dinamoan sormen gunean adibidez esan genuen denboraka edo proiektuka lan egingo genuela eta norbaitek eskatu behar zuela leku bat bere proiektua garatzeko 6 hilabeterako edo urte beterako edo ez da izan denborako. Eta, klaro, ez du asmatu, ez gara visionarioak eta oso inteligenteak ere ez. Ze konturatu gara, ez da lagoda lana egiten. Zu azten zarela zerbaitekin, batzuetan utzi egiten duzu, berriz bueltatzen zara, aste bete pasatzen duzu, gero joan egiten zara, gero heltzen diozu berriz, intensitate gehiagorekin, joan etorri asko dagoelaz. Bueno, a ver. Ari da. Beraz, hauek dira gure funtzionamenturako ezarri genituen zeak, eta hor badago gauza bat importantea guretzat. Eta da, Azpeitiko udalarekin elkarlanean egiten dugu lana, baina autonomia maila handi bat daukagu. Hau da, guri Azpeitiko udalak ez digu esaten zer programatu. Normalean. Ez? Ez da horlakorik. Orduan, hori da gehiena eskertzen dena lana egin behar duzunean. Ez eukitzea ingerentziarik. Ez esatea inork, ekarri behar duzu Benito Lertxundi, por ejemplo. Nik ez da Benito Lertxundi kontra. Ez esatea inork, zer egin behar duzun, ez? Orduan, hori da nolabait nire nik lana egiten dudanean eta nik lana egiten dudan tokian eskartzen dudana. Alde batetik, hori ez, lehen esatzen dudana, proiektuei laguntzea, edo jendeari laguntzea, edo bide lagun izatea, edo pila eroso gara, pila erostera joatea. Eta bestetik, guk geuk esan dezagun, lanera etortzen den jendearen gandik aparte guk geuk programatu nahi ditugun gauzetan ez egotea inongo esku sartzerik eta esku hartzerik. Eta orduan, hori da gutxi gara gara, dinamoa sormen gunean. Sortu aurretik ezarri genuena eta saiatzen garena betetzen. Horre ondo ikusten da bezala, eraikin erraldoi batean dago dinamoa. Eta ni iritsi nintzenean, ni 2016an iritsi nintzen, justu hori lehen aipatu dizuetan parte hartzen prozesu luze ura nolabait
ari heltzera, gidatzera, esatea gehiagia idatze, uste dut berak idatu ninduelan, baina, hor iritsi nintzen, eta lehenengo aldiz joan nintzenean hau ikustera, lekua ikustera, lokala ikustera, flipatuta eratu nintzen. Ze horrein dizegoen 2008an utzita bezala. Osea, obra gris, eskailera metalikoak, obratako eskailera hori izaten direnak. Dana porlana, ez argindarrik, ez urik, ez arrez. Eta orduan zen, Ze, klaro, pereikik egin zutenean, ez dakit zenbat, ezarrita zegoena baino, ez dakit zenbat diru gehiago gastatu zuten, eraikina egiten, eta hala ere zuten bugatu. Lehenkoan irakorren txorra bat, lehenkoan irakorren, ni ere digrazio da, lehenkoan irakorren nuen, Nafarroan, abian handiko trena egiteko orain arte jarri duten dirua, jarriko balute urtero, 180 urtean bukatu golitzitekela. Oso ondo iritzen. Oso, hau antzekoa da. Iristen zanara eta esan zu, hainbeste diru gastatu dute eraikin hau egiten eta gainera ez dute bukatu. Ez bomba. Total? Hoxe, orduan guk, eraikin batera moldatu behar izan genuen gure proiektua. Guk, bagenekien sormen gune bat egin nahi genuela, bagenekien zertarako nahi genuen sormen gune bat egin, bagenekien jendeari bere prozesuetan laguntzeko jarri nahi genuela martxan, ez dut aipatu ere egin, guk euskaraz egiten dugu lana, komunikazioa ere euskaraz bakarrik egiten dugu, eta batzuetan uste dut gauza hauek esan beharrik ez izatea gauza ederra dela, baina bukatzen dut beti izaten. Eta hoxe. Orduan, sartu ginenean ikusi genuen eraikina, eta nolabait eraikin oso irregularra eta hola denez, pentsatu genuen egitea, hau ja obra egin eta bero da. Obra ondoreko argazki batzuk, baina horretik ikusten duzuen bezala erabat gutxik zegoena. Pixka bat kokatzeko esango dizuet, eraikina oso adresa zenez eta oso irregularra zenez, eta nolabait ordenatzeko asmoarekin edo banatu genuen dinamoa sormen gunea eta lana, hor bertan egingo zen jarduna edo lau eremutan, hitza, irudia, gorputza eta soinua. Soinuaren espazioa edo oraindik egin gabe dago, espero dugu aurten hastea eraberritzaren lanekin. Eta beste 3 eremuak daude martxan. Eta gero jarri genuen proiektu ardatz bat edo nolabait guretzat eremu horietan mugimendua sortu zezaketen proiektuak jarri genituen martxan, eta hitzaren eremuan, adibidez, bada hitzaren eskola. Eta hitzaren eskola da 6 hilabete ikastaro bat, alderdi edo hitza ertz diferentetatik lantzen duen jendea ekartzen dugu edizio bakoitzean, eta bakoitzak hilabete dauka, eta hilabete horretan nahi duena ematen du. Eta hoxe da, hitzaren eskola, gero nahi zuera hitza dugu, baina jazta. Eta gero irudiaren eremuan oraindik martxan jarri ez dugun proiektua dugu, grafiaz betea izangoa. Eta da holako eskuz egindako aldizkari bat. Serigrafia makinak eta dauzkagu, eta pixkat hortan egin nahi genuen lana. Gero, gorputzaren eremuan dena barne biltzen duen proiektu bat edo da, Oholtza Berri deitzen dioguna, eta hor antzerki sormen egonaldiak daude, baina badaude baita ere antzerki eskolak, bortxeko ez dakit daude antzerki eskolak, umeentzako antzerki eskolak, badaude gauza diferenteak. Zea horren barruan. Eta, pixkat, hori da dinamoa momentuz. Eta ze proiektu dauzkagun, gero egiten ditugu, antolatzen ditugu tailerrak.
antolatu genuen badirudi adibidez, Txakur Gorriako bi ilustratzaile Marin eta Malenekin, eta egiten ditugu lago tailarrak, eta hola. Baina, bueno, nik esaten dizuet, niretzat, ahaztu dut. Bauko proiektu bat asko gustatzen zaiguna, oso ondo pasatzen duguna, bilerak egiten ditugu gaueko 10:00 Telegrametik. Gero, dinamoan bertan egiten duguna da kafea hartu, baina bilerak, benetako bilerak gaueko 10:00 egiten ditugu Telegrametik, eta da dapa. Eta dapa da sortzaileei buruzko bideo sorta bat. 20 uste dut egin ditugula, orain arte. Eta, oso ondo pasatzen dugu. Azkenean, guk erabiltzen dugu zein gustatzen zaigun, zein egin nahi dugun bideo bat, eta onartzen badu, hor hasten gara lanean, eta atakea, eta ez da gize, eta bestea. Oso ondo pasatzen dugu. Hau, igual kontatu egin dut, ez dut kontatu gara, kontatu egin dut. Dapa proiektua aurkeztu genuen Donostiako Tabakalerako bideora, eta orduan bideoan zegoen lanean Iker Treviño. Iker Treviño da, Euskal Herrian ikusentzunezkoetan, ez da izan bat gauza diferente egin dituena, ETV grafista, Sautrela sortu zuen, gero orain izeneko bideo batzu egiten zituzten, baina bera tartean, eta de repente jodaten gara bideora, eta Iker Treviñorekin izketan, eta esaten digu, nik bideo utzi eta zuekin egin nahi dut lana. Eta esatu dut, bai, eta hemen askatuta zuekin, eta orain gure egiten dut lana. Eta oso gustora giltza proiektu horrekin adibidez. Gero, mundiala da, soinuaren eremua oraindik ez daukagu, baina ja ari gara soinu sormen egonaldiak egiten. Hau adibidez da, Testura izeneko proiektu bat. Hor, Ander Mujika, Napoka Iria, eta gero, Anarirekin jotzen du, eta gure egiten du lana, hori ere puntu importantea da. Esan zigun derebente nik, disko bat egiten ari gara, baina leku bat behar dugu zuzenekoa prestatzeko, eta ez da gize, eta bestea, eta han egon ziren, 15 egun zuzenekoa preparatzen, eta horako gauzak dauzkagu. Ez da gizen bat denbora pasatu dudan, txaparekin, eta hori dileneko galdera erantzuten nahi bez. Derrepente bukatuko dut, kontua da, beste galdera hauetan, badagoela, bidali zenidatenean, pixkat hitzaldia egituratzeko, badago kontu bat, eta esaten du, sortzaileek disiplinarteko sormen proiektuek egiten dien ekarpena, disiplinarteko proiektuek kultura arloan eragin dezaketen berrikuntza maila, eta ezaugarri hauetako proiektu bat diseinatzeko beharrezkoak diren osagaiak, eta gero publikoa zelako erantzuna jasotzen dute disiplinarteko proiektuek. Eta horren konturatu nintzen, zertza benetan importantea. Eta horren joan nintzen sormenpekan oinarrietara. Eta oinarrietan ikusi nuen disiplinarteko uztarketa 15 puntu dauzkara. Horren, nolabait hori dela bultzatu nahi dena. Eta kontua da, nik ez da bat ezer disiplinarteko proiektuen kontra, baina nahi bat duzuen mai ingururako gaia, jakinen egin genuen mai inguru bat orain dela gutxi, eta hitz egin genuen kulturaren egoeraz eta prekarietateaz eta zean, baina ez genuen hitz egin arteaz. Ez genuen hitz egin kultur proposamen bakoitzak zer arraio dakarren, edo ez dakarren, horri buruz ez genuen hitz egin. Eta konturatu nintzen, niri berez interesatzen zaidan gauza bakarra hori da. Hori da interesatzen zaidan gauza bakarra. Berdin zait bat disiplinartekoa den, ez den behar txikiarekin pintatzen dituen akuarelak edo berdin zait. Hori dana, ordan,
Eta Azpeitiko Sormen beken kontuarekin ere, bueno, ez da gita aipatu dudan, baina eduki ditugu mobidak, zegu epaimaian gaude, Aitzor bengo etxata dio, epaimaian egon gara azkeneko edizioetan, eta ibili behar dugu mundu guztiaren kontra, adibidez, oinarrietan badago puntu bat, esaten duena, disiplina arteko zeari puntuazio handia bat nago zaiola. Eta esan ziguten oinarriak aldatzea, movida bazala, eta duan oinarriak ez daude aldatuta, baina, bueno, guk disiplina arteko proiektu ez diogu punto gehiago ematen. Ez da gindu esan, asuntoa da, interesantea izatea. Niretzat hori da kontua. Eta, egitez dagoela denborarik, eta ontsi bukatuko dute, baina disiplina arteko proiektuak nahaztuta ikusi ditudan bi gauza honenak dira Vida y muerte de Marina Abramovich, Madrilen ikusi duena, Teatro Realen, eta Kareak errez duena, Tolosan ikusi duena, eta tartean argaitz zegoen. Disiplina artekoak izan behar badu, disiplina bakoitzak egon behar du, pertinentea izan behar du, eta izan behar du, beste disiplina batekin ezin duzulako kontatu orduan sartzen duzu hori. Baina bestela, gauza bat nahaztea bestearekin, da hori kurria botako diot, eta hori kardamomoa, eta hori, ez da hori asuntoa. Ez da hori asuntoa, orduan, hori da pixkat, orain ikusten dudana, eta gero eta gehiago gertatzen zaidana. Egiten ditugu jardunaldiak, mahai inguruak, eta zera hitz egiten dugu kulturaren egoera kaskarrari buruz, ez da izarri buruz, baina arteaz ez dugu hitz egiten sekula. Ez da hitz egiten, liburu honek zer kontatzen du, zer dakar. Gure zer retratu eskaintzen du edo, hitz egin ezagun hortaz. Eta ez nola beste, lengoan loraldiak egin zuen zea bat, aurkezpena, eta zan sortzaile gaztei eta emakume sortzaileei emango die ikusgarritasuna aurten loraldia ez da izan. Orduan, orduan, importantea hori da. Ez? Eta hori ere bada importantea, noski. Baina, gauzak askotan ematen du, zertarako egiten dira gauza horiek, edo zertarako egiten dira ez da gizet topaketa edo zertarako egiten dira. Eta zertarako horretan, gustatuko litzaidake egotea benetan, egotea artea eta egotea arrazoi artistikoak. Eta ez da. Bueno, eskerrik asko. Zoratik? Hemen bukatuko dugu, eta gero ja galderen txanda entzun denean, igual, sakondu beharko dugu kulturen batean, edo beraz, Mankai, zure txanda? Hitza hartukoet, saiatu naiz maskarakin espresatzen ondo. Bueno, denbora, nik ere labur dingoet. Ni Mankai Gaztañaga naiz. Sortzailea naizela esangoet, naiz eta ez dakiten oso ondo zer dan sortzaile izatea, gaur egun. Bai, hasi nahi dut ibilbide hau, ze azkenean nik gaur zuekin konpartituko etena da, pixka bat nire ibilbide personala, ez, artean munduan. Eta hasi nahi dut ibilbide hau esaten sortzailea naizela, emakumezkoa, eta sortzailea naizela toki baten 192 ia, bai fikzioan, bai musikan, bai artean, bere, era guztitara, 192 gizonezkoan burutatik ertetzea, eta gizonezkoek gidatzen duten esparru baten nahi sortzaile emakume. Eta hori beha ere, ja izan da punto de partida garrantzitsu bat, batzutan inkomodua, baina beste batzutan indar asko eman ditena, ez? Ni hasi nintzen sormen munduan 6 urte nitula, biolineko ikastaro bat iten hasi nintzanean, Azpeitin,
Zeni 8 kilometrota bizi naiz. Bueno, nik Ekuadorren jaio nintzen, gero Euskal Herrira etorri nintzen, eta beti txikitatik nire familiak eduki du artean inguruan oso lotura zuzena eta oso instruiuta egon gara etxian hortan, ez da? Suerte izan dugu. Eta azpeitira joeten nintzen biolineko klasiak jasotzea. Privilegiatu behar naiz, ze hori ere niretzat izan da importantia hezkuntza barruan artea dalako zerbait ez dakana balioik, ez? Zerbait, gustatzen bazaizu honek lagunduko izu, ez? Igual, baina zuk hil lana gauza seriotan. Karo, nik oain ja 40 urte dazkat, igual hau ere hezkuntzan aldatzen jundan zerbait da, baina nire garaian artia zan zerbait, oso komplemento bat esango genuke, ez? Erosiko bat zenuezela jertze poli bat edo poltza berezi bat, baina ez zerbait integratze zaituna edo integrauko ezuna zuk persona bezala zure bizitzan. Eta ni privilegiatu bat izan naizela esatek, zen ere gurasoak diru bat ordaindu dute nik izateko beste hezkuntza mota bat, ez? Ikastolatik kanpo hezkuntza bat izan dut musikala. Eta horrek ja irikidit beste mundu bat. Beste persona batzuk ez du privilegio hori eduki, eta hori ere niretzat izan da, bidea egiten erakutsi egiten zerbait oso garrantzitsua. Hezkuntzak, eta hemen nahiko nuke lehenengo puntua jarri, hezkuntzak artistikoak ez luke izan berri inoiz privilegio bat, izan beharko luke oinarrizkoa eta danontzat, ze, mundu honek salvazioa alimadaka uste hortik dala hein handi baten. Eta, 6 urtekin hasi nintzen, ibilbide honetan, eta segituan kontura nintzen, nik gauza dazkat kontatzeko, bez? Idazten pila bat, eskola joten nintzen gero idatzi horiekin, baina, kaso handike etzioen iten, orduan, nik segitzen idazten ditun antzerki obrak, oso gauza raroa, ze normalian, idazte dituzu ipuinak edo baina ez nila idazten ditun dialoguak, antzerki obrak eta akotazioak zituzten tekstuak, ez? Argia sartzea, ez dakit nondik eta hori oso, nire buruak hor diskurritzezun. Eta halako batian, 6 urtekin plantea honun ere institutuan, nik Madrila nahi nula jun ikastea, arte dramatiko ikasi nahiko nukela. Eta nintzen persona bat, akademikoki nota nahiko onak ateatzen ditun, eta jende guztiak esan zian eziteko hori. Nire notakin zerbait importantio inberko nula, ez? Eta aukera oso onak izango nituzkela beste lan batea enfokauko banitz. Baina ni beti izan naiz oso burugorra, oso. Eta han ikusi nintzen, oandik internet etzeonian, etxetan, olako blockbuster moduko baten, resadei buruzko informazioa jasotzen. Resatzan momentu hortan, Institut del Teatrekin batea, pixkat hezkuntza akademiko bat ematez izuna eta lizentziatura bat arte dramatikon. Baina, proba oso bortitzak inbertzian sartzeko, eta nik etxian esan nun babetu. Nik aktore izan nahi dut. Momentu hortan, ikusten nun, nire sorkuntza ez hortik bideratzeko modu bat aktore izan nahi dut, historia kontau nahi ditut, eta nire gurasoak, beti izan diala oso artian aldekoak, hemen susto handi bat hartu zuen, ez zien hasieran asko animau, baina gero esan zuen baditu, zuk hori nahi baezu, gu aful jungo beharrekin. Eta junitzen Madrila, hartu ninduen, eta horraz izan, bidai bat, ez dakit,
ez dakit nola definiu sortzailea munduan bidaia. Hemen ez dakit zaudeten aktori zeaten, zuzendari, idazle, dramaturgo, ez dakit zein zaudeten nire aurrean, baina sormenea momentu batian dedikau bazeate berdin zait ze eratara, jakingo ezuen bidai hori dela batzutan potentia eta zure buruakin aurkitzezean bidai zoragarri bat. Madridena neola, kontura honitzen, emakume bezala eta aktore bezala bideratzen indutela beti aktore interprete izatea, ez? Emakumea zea, nahiko estereotipuan barruan zaude, ondo jungo zaizu, audiovisual eta dedikatzen bazea, edo personaje mota batzuk iten baituzu, eta pixkat ikusten hon, nila sartzen hain itzala redil baten edo kamino baten nire gizonezko kiriak etzakaina. Behaiek askiak zian, eta behaiek zian sortzaileak. Eta behaiek intzezaketen nahi zuena, nahi bazuen idatzi, nahi bazuen lan aktoral bat, nahi bazuen estenografien eskua sartu, nahi bazuen. Eta hori izan zen ere lehengo krak potolo bat. Zenik txikitatik historia nahi ditun kontau. Eta hori zen ere barruan super indartzu. Baina Madriden ikusten nun claramente aktore interprete, emakume bezala aktore interprete bat izatea bidera gaukozala nire bidea. Eta hola, unibertsitatea amaitu nunean, segituan hartu ninduten antzerki talde baten, konpainia baten, Lomi Prebiz, eta beraiekin bidaia honun egia esan suerte handia aukinun, bidaia honun mundu osotik, eta ingenitun bolopila bat 6 urtetan. Eta izan zen ere ikasketa potolo bat baitere, nola dan emakume aktore baten bizitza gizonezkoz ingurauta zaudenian konpainia baten, eta baita ere gizonezkoz ingurauta zaudenean arte mundu hortan, ez? Bestaldetik nire musikako biolinakin jarraitzen nuen, eta nire musikako inkietude horiekin, eta horretorri zitzaiten nire anaian eskutik aukera bat musika talde bat sortzeko, Grises, orduan Grises Sueños izena zuen. Eta nik hor ere sentitzen nuen, ostras, ez dakit, porque ni violinista nintzen, eta hor nire tokia orkestatan jotzen nuen Madriden, dirua hola ateatzen nuen, eta hor sentitu nuen, ostras, rokea ez dakit atrebitzen nintzen, kostau zitzaiten ez, baita ere zestuan lokal batzuk zeuden, musikako lokalak, eta lokal horietan garai hortan zeuden 80 lagun musika egite zuenak, zu lokaletan, eta 80 horietatik 2 bakarri ginen emakumeak. Eta orduan, hor ere hontzan, atrebitzen naiz, auditea ez, eta egia esan, anaiak lagunduta, sartu nintzen taldean, eta horraz izan nire beste ibilbide bat, musikal. Orduan nila neon bitokitan, ez? Alde batetik aktore bezala jiran neon, talde potente batekin, eta beste batetik hasi nintzen musikan, baita ere beste era batea bizitzen, beste atrebimentu batekin gauzak, ez? Baina biletan topatzen nintzen gizonezko ingurautako entornotan, ez? Gainera rokan mundua, rokea saltatzen badeu pasada bada, osea, ia danaria gizonezkoak, oain gutxillo, baina garai hartan salvajemente, eta orduan topatzen nintzen hor. Eta aldi berian nakan, nik nahi ditut nire gauzak kontau, niriak, ez? Ez dakit nola.
Eta orduan, Madrilen 12 urte bizi ondoren, ja hemen musika taldia hasi zen indar gehiago hartzen, eta erabaki nuen itzultzia Euskal Herrira. Eta itzultze hortan, klasiak ematen ditun, bizitza irabasteko, ez? Sortzaileak inberritugun pluriempleo hau edanak, askotan nahi esatei herrian, zenbat gauza dituzun, ez da nahi, etxiapa atzeko askotan. Eta, dituzuk mila historia eta dantzako irakasle izan nintzen, urte askotan, eta hor ezautu nuen Uxue Alberdi, idazlia, eta berak esan zin, dago aktore bat amanka izautu horrezu, Miren Gaztañaga, nola Gaztañaga? Bilo Gaztañaga, Miren Gaztañaga, eski izautu bertzeate. Eta, hor gehatu zen informazio hori, eta batian, nik beste antzerrez lan baten soinu jolearen semean hasi nintzen tantxakakin lanean, eta batian, egun baten Facebooketik Mirenek idatzi zian, amanka, zure elkarrezketa bat entzun dut eta super identifikauta sentiu naiz. Eta nila Miren, kafe bat hartuko dugu Miren. Eta kafe hori izan zen, oain Kamikaz kolektiboa danan hasi bat. Kamikaz kolektiboa osatze dugu Miren Gaztañaga, Erika Olaizolak eta nik. Eta kolektibo hau sortu genuen Uxue Alberdin euligiro antzeslana ahal izateko, Uxue Alberdin euligiron ipuin sorta, baina guk gero antzeslan bihurtu genuen, antzeslan oso friki eta lau bolo ineritunak, baina zoragarria. Eta horraz izan Kamikaz kolektiboaren ibilbidea. Eta niretzat hor, gaur hitzaldi hortan puntu batzuk nituen, disiplina, sormen prozesuetan izandako bizipenak, sariak, ezagutza, publikoakin harremana. Eta niretzat, inflexio punto garrantzitsu bat egon baldin bada sorkuntzan eta ni sortzaile bezala sentitzeko izan da topatzia toki bat nun beste emakume batzukin sortu aldeten nik nahi detena, oso zaila dela hori, ze lehen esan deten bezala sortzean 180 gizonezkoan burutatik atera bada, nik badakit zer dan personaia femenino bat. Ez? Zer da emakumean histori bat kontatzia? Nere imaginarioa sortu bada ja neria eztan buru batetik eta denbora guztian edo nik txikitan ikusi dituten eta hor da gehien absorbitzezun momentu txikitan ikusi dituten gauza denak eta gero bizi izan ditutenak, karreran erakutsi dizkienak, danak gizonezkoen burutatik erten baia edo hein handi baten. Eta hor, euligiro topatzia, ipuin sorta friki eder hori, eta topatzia Erika Miren eta ni espazio baten, gero itzingo dugu espaziotaz, ze kriston garrantzitsua dira, sortzailean zat, espazio baten topatzia 3 emakume esaten eta kontatzen badeu zentzuik ez dakan, baina guretzat zentzua dakan hau. Eta hori izan zen, hasiera niretzat. Osea, ibilbidea beti dago ez, baina hasiera benetan esateko, bai, eske, zeatik ez, kontatuko dugu, kontatu nahi deun hau, naiz eta igual beste batzuntzat zentzuik ez euki. Eta Kamikaz kolektiboak eman digu tribu sentsazio bat, igual, sortzaileon artean eta baita ere guain sormena, gantzarainek esan bezala dalako gauza bat ez,
bueno, hor da ona, ez dakigu zer dan, sormenea dedikatzia, ez dakigu zezen bidea hartu berditugun, baina bai dago zerbait dela karrera bat bezala ez. Diru laguntzak lortu, zerbait sortu, epe konkretu badakazu, zea badakazu, eta niretzat horrek hiltzeu galderaik garrantzitsuena dela zer da nik kontau nahi detena, eta nola nahi dut kontau. Eta hori, sortzaile batentzat, da igual gauzaik zailena deskubritzeko, baina behin topatzezunean hasi hori, baldin badazkazu gero, ez dakit, erein ahal izateko produktuak, hasi hori erein ahal izateko produktuak, hoielia galderaik importantienak. Zer nahi dut kontau, eta nola nahi dut kontau. Eta askotan, zer nahi dut kontau, nola nahi dut kontau hori, burokrazi guztionekin eta produktibidade horrekin, zen eretzako sormena oain ni bizitzen nahi naizen bezala ja kapitalismoan barruan sartuta dago totalmente, eta eske dia, ez dakit, ura eta olilua juntau zia bezala, eske bi gauzak ezin duenak nahastu, edo bintzat ez diakena nahastu behar, edo hola etortze zait. Eta bueno, kamikaz kolektiboan sortu genuen hori, etxe bat, tribu bat, nun esan genuen, hemen sortuko ditugun gauzak, eta hemendik abiatuko ian gauzak, izango ja, benetan kontatu nahi ditugun gauzak. Benetan ingo deu, ariketa bat, zintzotasun ariketa bat, eta esan, ze nahi deu kontau, eta nola nahi deu kontau. Eta zer eta nola hortan, Euligiron ondoren, baia topatu ginean beste gauza batzukin, ez diala sariak. Eta batian, zuk sortzezunean, ze askotan, sortzaile bezala hain galduta gaude, hain da gut kite den hori, eta gu geu igual, askotan refleksio honta iritsi naiz, zeatik nahi sortzaile eta igual hipersensibilidade horrek ere emate gaitu, eta hipersensibilidade horrek ere gero egite zaitu, sentiarazte zaitu batzutan oso galduta, eta horrek emate zaitu beste batzukin elkartu nahi izatea, baina askotan ez dakizu hona dan zuretzat, baina bueno, zu bazoaz hor, porque ardi galdu batzea mundu estraño hontan, ez? Askotan topatzia benetan, tribu bat, edo talde bat, edo persona batzuk momentu vital hortan sorkuntza hori zurekin batea edo berdin bizitzeuenak kriston alimentua dira. Eta holaxe kamikaz kolektiboak gero bauki ditu beste lan batzuk, gehitu elkartia etorri zitzaigun, eta eskatu zigun itia lesbianismoa bizibilizatzeko antzeslan bat, horri genuen nerabiantzako antzeslan bat, eta horrek eman zigun, askotan emateu ez dela beharrezkoa baina bada, eman zigun igual pixkat izena. Eta izenak, naiz eta izena ez izan izana, ze batzutan nila naiz, baina igual ez dakat izenik, baina izena auki arte ezin naiz izan, ez? Rueda hortan, Kafkak eraman gintun pixkat posizionatzea antzerki munduan toki baten. Eta gero etorri zen Matriuska, eta hortarako lehiaketa batera aurkeztu behar izan genuen, porque ez ganeukan diruik ezertarako, eta bueno, holaxe izan zen kamikaz, eta holaxe ere izaten kamikaz kolektiboan ibilbidea. Eta gero nik histori kontatze hortan, eta kamikaz kolektiboak emantzian hortan, ja erabaki nun, bueno, ni zer naiz? Aktoria naiz, baina gero historiak sortzeitut, baina zuzendu ere egiteitut, eta dramaturgoa ere banaiz. Eta igual
hori izan da niretzat tituloik, nire burua ezartzea kostau zaiten tituloik handiena, ez? Dramaturgoa izatiana. Ze hor bai dago, ostras, 92 hori, gizonezkoan burutatik ertetzean hori, ni baldin banaiz 100 porcentaje txiki hori historiak sortze dituna, ostras, aldet hori izan, osea, nik sortu dezaket zerotik, ni izan naiteke lehenengo puntua, ez? Porque dramaturgoak dakana hori da, ez? Zuzea basia, ez? Zuk astezu. Eta oain etorri zitzaiten aukera, Ander Libusekin eta Laura Penagosekin, beraiek zakaten histori bat kontatzeko, migrante baten historia, eta Anderrek esan zinamankai, nahi dezu dramaturgia egin? Eta esan, bai, nahi dut, ustet aldetela, eta ustet atrebiu beldetela. Eta horra ziginen atzerrian lurra garratz prozesuan, eta hor bai egon nahi sartuta gehiago jaiz underground hontan, kamikaz kolektiboakin bezala baizik, eta ja burokrazio hortan. Ja sentitzezean hor, bueno, eskat ez dakit, alkate mailan eserita bezala, hola zu, ez? Eta hor topatzezea espazio batzukin, espazio horiek emate izuen aukera bat sukaldari bat izateko, ojo, osea, zuk esan dezuna, dantza, sortzaile batek ze berdu ez sortzeko, berdu anfitrioi bat. Berdu, goizian, aiatze zeanean kalifazioa piztuta aukitzia, eguerdian janaria prestukitzia, tonteria bateu eta ez da. Porque hori dakasunean, ze aukera dazkasun sortzeko, edo noa emate zaitun horrek, edo ze indar ematizun, da pasada bat. Eta hori da, hori, bakarrikan oso topian daudenak lortu dezaketen zerbait, eta ez luke hola izan behar. Pixkat resumitzeko, eta ez dakit kontaueten guztionek zentzuik daka, baina, bueno, orduan ere bizipena, resumitzeko, eta gero itzingo du sakono, punto batzuk badie importantiak. Sormena ezin da nahastu produktibitateakin, sormenan bideak beste batzuk dira. Sormena oain arte gizonezkoan eskutan egondan zerbait da, bada momentua aldatzeko, hortarako privilegioak utzi berrituzue alde batea, eta hori oso zailan gauza da, baina ustet danontzat ederra izan daitekela, benetan aldatzen baina da hori. Sormenak ezin du egon burokrazi estrikto baten barruan, naiz eta horrek gero base batzuk jarri, baina ustet base horiek revisatu beharrekoak diala, adibidez, gantzak esan duen bezala, elkarlana, bai, baina, eskeni, aiba naiz obra bat iten, istot biba kontatzeuna, ezin dut sartu grafitero bat pintatzen, eske zezentzu daka horrek, osea, eske hori igual, bai, baina, eske igual, ez daka zentzuik. Ja, baina, eske horrekin diru laguntza eman ingo izue, ja, baina, eske igual, ez daka zentzuik. Horren kontzientzi bat ere ukitzia. Eta gero, inoiz, saiatzea ez eroitzen, diru laguntzak ematei zuen karrera eta bestian, ez dakit, lehia hortan, ez? Sortzaileak ja nahikoa dakau hilero gure etxia pagatzeakin, ja jarri berba ezu lehiatzen zure sare horren parte izan berduen lankideakin, ez da bide ona. Eta gero gure artean ere harremantzeko era sano batea eta benetako sare horiek sortzeko nik uste bai inberko litzakela hausnarketa prozesuak nun gaude, nola gaude, eta pixka gure eguak ere ze mala pasada jokatze izkigun, ez?
kasu askotan, porque lehia brutal baten erabiltzea, historikoa da lehia hori, baina lehia brutal baten erabiltzea, eta gero azkenian elkarrekin lana egitea kondenauta daude, eta hori da bidea, ez elkarlana. Eta, bueno, hausen ere bizi esperientzia, ez dakit balio duen, baina gero ja... Bai, jarraituko dugu eskerrik asko. Bai, ez da, bai, hobe hola, terdik eta... Perfecto, bai, gero ja... Vale. Bueno, Arkaitzen txanda heldu da, así que Arkaiz prest daukazu guztian? Bai, da, ez dago. Perfecto. Bueno, hirugarrena izatearen abantaila eta desabantaila da gauza asko ja esan da daudela, ez, eta behar da nik errepikatuko ditut, edo saiatuko nahi zehazten, edo hainbeste jorratu ez diren gauzei buruz hitz egiten. Azteko eta egin barkatuko dira baina ordua bada, iaia Angeluserako 25 minutu faltoia poema bat irakurko dizuet. Iruditu zaidalako arira datorrela Mankaik eta Xabierrek esan dituzten gauza batzuekin ez. Eta da gau batean niri parrandan esan zidaten esaldi mitiko bat, aholkuak ematen dituzten lagun horiek, ez? Deno dauzkagu batzuk, eta honek esan zidan, espezializatu egin beharko zenuke. Eta nik orduan idatzi nuen poema hau zalantzan neukan irakurria ez, baina Mankaik eman ditaria, berak esaten zuenean, ezen bat gauza egiten dituzune, saltsa guztietan sartuta orain ere, ez beste saldi bat asko entzuten duena, saltsa guztietan sartuta dagoena da, bakaioa etzarelako, zaude saltsa guztietan sartuta. Nola baita, esan nahi dizutena eta azpitestuan dagoena ez. Hora da, espezializatu egin beharko zenuke. Bai, badakit, kasu egin behar nioke. Burutsu jokatu, lehentasunak ezarri, betelana baztertu, aulaga, ura egin. Gutxiago baina hobetu, tentuz aukeratu, jada ez dauzkazu 20 urte. Asmo irmo hartu dut eta hasiko naiz ezezkoak esaten, gonbidapenei uko talentua maskaldu aitzin. Ez dut idatziko hitzaurrerik bat ere kolegentzat, ez dut aurkeztuko kolegen libururik, ez dut idatziko egunkarietan hitzik ez kantarientzat. Agur bai komiki gidoiei, akabo poesia jaialdiak, sayonara baby bidaiak eta kongresuak, utikan irakurle txoko eta literatur tailerrak, solasaldirik ez, ekiz idazleak hipoetaren obran izan zuen balizko eraginaz, amaitu dira erakusketarako katalogoak ez naiz joango ez inguruetara gehiago, ez du sinatuko manifestu futuristarik eta salaketarik, oian eder ez eskerrik asko. Zentratu egin beharko zenuke, esan dit. Zentratu. Eta nik badakit arrazoi duela. Aukeratu beharko nukela musikaren eta zinemaren artean. Hollywood edo Kiarostami, kitsch edo klasiko, bohemia ala sistema, buhardilla ala koktela, jolaserako ala borrokarako nago, deabru izan nahi ote dudan ala itortza entzule. Hautatzen ikasi behar duzu Arkaiz. Erabaki, ezer izatekotan zertan zaren berezi, ez hainbeste argitaratu. Mea culpa, badakit. Esan dit, kokatu egin beharko nukeela, eta hitzez nitxo bat bilatu ikusgarriago izateko. Lasai arraio bota dit, eta erdia lan egin beharko nukeela, eta dobleak kobratu. Ara, interesatzen zait. Kontsideratzera noa. Eta erabaki dut azkenik, naizen horretan espezializatzea. Oilategian kilker, txukundadean anabasa, interesi gabeko kanbio letra, eta nire lagunen lagun, pentsatu nahi nuke. Testu barreiatu, asterisko triku oin oharretan xautua, talentu alamoduzkoa, noizbeinkako aurkikuntzen paseatzailea, ezerezaren eminentzia. Aldakor eta divertitu diren gauzen zokomian beti. Zianuroan plazerra bilatzen duena, eta bere burua saboteatzean aurkitzen duena, gutxienez, pozaren erdia. Bueno, igual hemen utzi beharko nuke. Hau da,
espezializazioa eta lankidetza, ez hor bi gauza daude. Kontua da, gure kasuan espezializatu gaitezke da galdera, ez? Esan nahi duzu, poeta bazara, bokazio oso garbi da baldin badukazu. Zeni hortan ere oso identifikatu esan dut naiz, amankaidekin esaten zuenean, berak historia kontatu nahi zituela. Nik ez nekien nola kontatu nahi dituen historiak. Txotxongiloekin, edo Playmobilekin, edo ez neukan kamararik. Nola, ez neukan garbi. Historia kontatu bai, baina nola, ez dakit. Espezializazio gradu hori badago jendea txikitatik oso garbi daukena poeta dela, demagun. Badago jendea. Orduan, poeta bat izan nahi baduzu, euskal poeta, euskaraz idatzi, posiblea, kasurik estremoan. Persona bat garbi daukana poeta izan nahi duena. Espezializatu nahi du, poeta izateko ikasi, poeta guztiak irakurri, bera poeta bilakatu, posiblea euskaraz. Hori da galderetako bat, ez? Horren aurrean, poetak lankidetza bilatzen du behar bada, ez? Etxea ordaindu behar delako. Eta lankidetzan hasten zarenean, nik gaur ere behar bada izango dut saietxeko gauzei buruz edo proiektu paraleloei buruz. Gauza bat entzun nion, uste Simon Fuchsala esaten zuena, lankidetzan aritzea oso erraza da, humorez esaten zuen bera. Nahikoa da onartzea zure lankideak ez direla zu bezain onak. Hori, asumitzen ez zure lankideak ez direla zu bezain onak izango, baina hasi zaitezke, haiei barkatzen, zu bezain onak ez izatea. Eta dena funtzionatzen hasten da hitz egin den gauzak errepikatuko ditut, eta da pertinentzia, Xabierrek esan du. Ez dakagunok bokazio bat, garbi bat daukagunok historia kontatzekoa, baina ez moduari buruz, hori da nire kasua, pertinentziari buruz buelta asko ematen zikiguz. Ideia bat etortzen zaigu, baina ez dakigu pertinentearen forma, generoa zein den. Orduan, batzuetan gerta daiteke, zuk ez daukazun talentu batetako pertinente izatea atorkizun ideia. Zu espezializazio batean egoteak edo bokazio bat izateak ez du esan nahi bururatzen zaizun ideia guztiak egiteko gai zarenik. Eta batzuetan badakizu eta harrokeriak eramaten zaitu hala ere egin nahi izatera. Eta beste batzuetan esaten duzu, nik egun gero idazten duzuta bat berrian, baina badakit ideia hau Antxonolariagarentzat dela asko zobea. Ze eskatzen du desarrollo grafiko bat. Beraz, zer egingo dut? Behartu ideia zutabean sartzeko ala Antxoni deitu eta berari eskaini. Hor dago dilema ez. Baina askoz ere eskuzabalagoa eta pertinenteagoa litzateke kasu hortan Antxoni deitu eta berari eskaintzea. Berak erabili nahiko balu ere ez. Baina nola egunero idatzi behar dugun zutabe bat. Zer egiten dugu zutabe idatzi. Denbora, postu nago baita ere, denbora zitz egitea biek, ez? Nola, ekuazioan sartu beharreko komponente baden. Hitz egin dugu prozesuari buruz, proiektuari buruz eta produktuari buruz. 3 proak dira, ez? Inportatuena prozesua da, beti esaten da, ez bidea, importanteagoa da, emaitza baino iaia oso polita, baina gero beka bat eman badizute, zuk produktu bat aurkeztu behar duzu, norbaitek domina bat jarri behar du, edo zuk zerorrek jarri nahi duzu domina. Beraz, hori da zure buruarekin edukiko duzun lehenbiziko borroka eta behar bada importanteena. Pertinentzia topatu ondoren, proiektu pertinente horri merezi duen denbora eman. Eta prozesuak produkturik ematen ez badu, eta proiektuak huts egiten badu, zure buruari hori baimendu frakaso bat izan denik sinetsi gabe. Claro, hori nola artikulatu erakunde batek diru laguntza bat eman duenean. Jaurlaritzako legelariak lanean ari omen dira, baina ez da erraza. Hor bai zaudela, nahiko harrapatuta. Gero dago simetria kontu bat. Dena lankidetza batean zuk deitu diezaiokezu norbaitek deitu dizu zuri, Celestino batek harremanetan jarri zaituzte iruditzen zaiolako ongi moldatuko zaretela, edo bestela aspaldiko lagunak zarete eta pixkanaka egosten joan da, maite mintzen joan zarete eta zerbait egin nahi duzu elkarrekin, baina ez dakizu oraindik zer.
Kasu horietan ematen dira. Dauzkat lagunak artista, kantariak oso harreman ona dudan haiekin, eta beti ari gara zaten zerbait egin beharko genuke elkarrekin, eta hilko gara egin gabe. Baina ez dago gogo hori, batzutan gogo horrek ez du topatzen proiektu bat, baina prozesua edo irrika hor dago. Garrantzitsua da nik uste harreman horietan, harreman hori izan dadin ahalik eta horizontalena, ez izatea batak bestea instrumentalizatzen duela. Egon daiteke arrisku hori, nik zuri deitzen dizut, nik egiten ez dakidana zuk egin dezazun, baina nik nahi dudan bezala. Hori, nik deitu dizut egintzen nuelako kuadro bat oso polita eta nahiko luke olako bat egitea nire liburuaren portadarako. Ja kuadro hori etzai gustatzen. Ni beste fase batean, nago kuadrura figuratiboa zen eta gauza abstraktuak egiten nahi naiz. Importantea da, portadista bat editzen badiozu, zuk asumitzea arriskua portadistak nahi duena egin dezak. Beste gauza bada baita ere, ematea denbora eta ping-pong partida bat bezala jokatzea beste sortzaileekin, esatea, eman dizaiogun geure buruari denbora eta joan etorriko ibilbidea. Nik hau bidali dizut, zu bidali dazu beste zerbait, eta joango gara adosten. Ez izan, bidali dizut melodia bat, bidali dazu letra melodia horrentzat, kantari baten kasuan, eta etzi bidaliko dizut diskoa. Eta gero diskoa entzuten duzut, ez dazu horror, ez da ulertu. Emai dazu aukera berri dazteko letra, behin maketa grabatu duzularik. Komikilari baten kasuan, emai dazu aukera bokadilloak berri dazteko, behin marraztu duzularik. Zinearen kasuan, emai dazu aukera ofeko ahotsa aldatzeko, behin pelikula egin duzularik. Kasu bakoitzean, zenbat eta jende gehiago eta diru gehiago egon tartean zailagoa da hori. Aipatu dira kasuetan, kantari batekin eta komikilari batekin ez dago arazori. Zineman eta telebistan badaude arazoak. Zergatik, prozesu industrial badagoelako, jende eta diru asko dagoelako tartean, eta ez dutelako gidoilaria begien biztan ikusi nahi. Ez platoan, ez exteriorretan, ez promozioan, eskerrak. Eta ez da, gero, muntaian ere, muntaian benetan berri idazten den gidoia. Gidoilari batek daukana ahalmena izan dezake produktu finalean baldin eta muntaian hitzak baldin badauka, normalan ez dauka. Beraz, lankidetza asimetriko kasu bat ditzateke hori. Askoz ere, lankidetza simetrikoagoa dira besteak, interesgarriagoak, horizontalagoak, denbora joan etorria, eta elkarren ezagutza dagoenean. Eta elkarren lanaren eta elkarren lekuaren berri dugunean. Joaten garenean, berak lana egiten duen lekura, berak lana egiten duen momentuan, ezagutzen dugunean bere prozesua, ez bakarrik bere produktua. Lankidetzetan hori dela, benetan gauza importantea, ez? Orduan, hori esan da, bi edo hiru adibide jarriko ditut. Lotzeko baita ere, beste galdera batekin dena da, bi galdera nagusi, ez niri ez izkiaten, sei bidali, bi, baina baitaren nahiko zaiak, ez da, ze aportatzen du lankidetzak, netzako aportatzen ditu bi gauza oso importante, eta bada, besten obsesioekin igurtzia, nire obsesioa moldeatzera daramana, ez? Baldin badukazu zure modua lana egiteko, zure obsesio zerrenda itxia, garbi baldin badaukazu dena, behon daizula, baina niri behintzat iruten zaitu interesgarriagoa da besten obsesioekin nerea orekatzea nolabait, ez? Media aritmetiko bat lortzea obsesioen artean, non O bat gehi O bi berdin, zati biden O hiru, ez? Ulertzen da gutxi gara gara. Pertsona bezala, aurrera bazelako horrela, ez norbere obsesio eta kezkekin bakarrik, baizik eta inguruko kezkekin kutsaturik. Hori da gauza hon bat. Eta bigarrena da, igurtzi horri esker, hau izan daiteke ona edo txarra, zure bokazioaren nolakoa jartzen duzula zalantzan. Ni hau txotxongilloekin kontatzen ari naiz, baina ezagutu dut amankai eta berak antzerkia egiten du. Ez ote zuen izan behar antzerkia eta ez txotxongilloa. Ez ote zait gustatzen gehiago amankai egiten duena nik egiten dudana baino.
Ordan badago, zure bokazioa ere, antzaldatzen joateko aukera arriskua. Bueno, aukera arriskua, biak ezan. Eta gero badago, badaude publikoaren zen beste galdera, publikoa. Ze arraira daukate lan transversal, elkarlan, dena delako hauek publikoaren aldetik. Naik esango dizuke, diru laguntzak lortzeko agian erresagoa dela, baina publikoaren aldetik desastre bat dela. Hau da, orain, eta nik nire teoria da, orain dikan ere lotzen delako sortzailearen mito romantikoarekin nun bat den sortzailea. Eta ja, ikusten baitugu hiru elkarrekin ez dut da. Hemen izan behar da, edo Orson Welles, edo ezagaz. Eta hori da, nezako desastre bat, zetenok ezin dugu izan Orson Welles. Ez da Tarantinok ere ezin du izan Orson Welles. Ez da Steve McQueenek ere ezin du izan Orson Welles. Horregatik, Hunger egiten duenean Steve McQueenek bere lebiziko pelikula, Fassbenderrekin, kartzelako lokutorio batean gauzatzen den Bobby Sands pertsonaiaren eta paisaren arteko 20 minutuko estena zeinaren pelikulako gauzarik onena. Estena hori idazteko deitzen dio Dublingo dramaturgo bati, eta ark idazten dio hori. Eta Steve McQueenen aziertua zein da, apartatzea, eta esatea. Enda Walsh etorri eta egin ondo dakizuna egiten, eta egin nahi duzu. Eta zure pelikula, ze pelikulari Steve McQueena dela dio IMDb webguneak, asko zobea da. Tarantinok enkargatzen dionean Japongo anime konpainiarik onenari Kill Bill pelikularako laburmetrai bat sartzea. Zeina den, pelikulako gauzarik gorenetako bat. Ez du egin Tarantinok, bai berea izan da iraia, eta ez du berak egin. Orduan, lankidetzak hori dakar, ez? Ondo egiten denean, pertinentea denean, lehen aipatu den moduan egiten denean, horizontala denean. Orain, baita ere sortzen du susmoa. Akademikoetzat, komunikabideentzat, etiketa lausotu egiten da. Norena da, zer baina antzerki da edo antza da? Nun sartuko dugu agendan? Galdera. Produktu horrek ez du arrakastarik izango, ez dakiten non sartu. Berdina, unibertsitateko ikerlariek nahi duzten novelak, idazle baten gandik espero da novelak idaztea. Etzaidazu esan, ekarri duzula komiki bat, ezen nora zuaz komiki batekin. Ni arroen nagoen lanetako asko dira saietxeko lanak. Ekarri dut bat. Hau da, porzelana katalogo bat. Nola rebajatu zaitezke porzelana katalogo. Barkatu da, porzelana katalogo bat 200 alea karrikatera ziena porzelanazko azala daukana. Pena da, ezin izu da, baina, bueno, sublimatu zaitezte sensazioa. Hau diseinatu duena, zoratuta dago, Santos Bregaña izena du, eta nire bizilaguna da, ia. Nazaten du, hau dirua zeukatek, motel. Katalogo bat egiteko enkargua. Ez dute egingo katalogo arrunt bat. Egin dezagun fantasia bat, ez? Deidi ezagun fotografo bati, atera ditzala argazki politak. Eta zuk, argazki egiten oinarrituta, idatzezazu nahi duzu. Ze arrakasten da publikoaren artean? Imaginatu dezakezu ez. Beste adibide bat jarriko dute. Beste gauza importante bada arauak hitzartzea. Horizontaltasun hortan adostea arau batzuk proiektu lankidetza bakoitzerako agortuko direnak proiektu horretan bertan, eta ez dutenak balioko herentzian usteko hurrengo proiektu baterako. Ordan, proiektu horren genuen Antxorolaria garekin esan genuen, berak beti lana egiten da marrazkilariarekin testuaren ondoren, marrazkilariak testua ilustratzen du. Lana egin dezagun alderantziz, adostu genuen. Nik egingo ditut irudiak, eta zu gero idatzi historia, izorrai. Eta nik esan nion, ados, baina utzi behar dizkidazu bi gauza. Bat, nik esandako lekuan
nahi dudana marrazteko bi zulotxo, bi aukera txuri, eta bi irudi deskartatzeko aukera. Vamos. Adostuak daude arauak eta egiten dugu proiektua. Eta itzal zaunka, eta momentu batean esaten diot, bale, hor dagoen jarri behar diazu zirku bateko kartela horko abe horretan. Berak egiten du. Badago joan etorriko lan. Eta horrela xeago beste azken bat. Esan behar dugu hirurok makak dazkaula. Eta PC horrekin gabiltzala, osea, traketz baina. Bai, hau da beste bat, importantea sortzailea bat zara, sukaldarien laguna izatea. Hau da, produkzio maila dirua eta gainera jaten ematen dizute. Hau da, ni oso arro nagoen beste proiektu bat, oso saietxekoa nire duzuen, baina ditzat ilustratzailea daukagun gairako. Bugaritz jatetxeko Andoni Luis Aldorizek pentsatzen du errezeta liburu bat atera nahi du. Hazen hori da, egin dezagun beste zerbait. Mugaritz jatetxeko platerekin zer egin daiteke. Nori deitzen dio? Ferra Adriari hitzaurre bat egiteko? Deitzen dio Jose Belmonte marrazkilariari eta esaten dio, nik emango dizkizut plater bakoitzaren osagaiak eta zuk marraztu osagai hoiekin bestiario bateko piztia asmatu bat. Horrela sortzen dira, marrubika kalardo bat, txori udare bat, eta hainbat irudi ez. Olagarro oreina, eta behin fantasiarik eta hori egin ondoren, Jose Belmontek deitzen dit niri eta esaten dit idatzi piztia bakoitzaren buruzko mikroipuin bat. Nik idazten dut ipuin bat. Eta asmatzen dut pertsonaia bat. Ipuin horiek idatzi duen idazlea zein ez naizen ni. Eta asmatzen dugu Jula Madaras izeneko pertsonaia bat. Eta Manu Muniategi handiko etxea pintoreari deitzen diot nik, eta esaten diot, egin ezazu mesedez Jula Madaras hungariar ornitologo ospetsuaren irudi bat. Eta berak hartzen du Santos Bregaña bajilla diseinatzailearen aitonaren argazkia, eta onarrazten du Jula Madarasen irudia. Prentsa aurrekoaren eguna. Erakusketa bat egin zen, katalogoa ateratzen. Kodometxenako ganbare. Ongi etorri eta bagatoz gaur poza hundiz injustizia handi bat salatzera eta esatera nolatan egon gintezkeen gu. Ez jakin, Astigarragan, Bigarren Mundu Gerraren ostean bizi izan zen Jula Madaras, ornitologo eta humanista austro-hungarraren existentziaren. Aurkitu ditugu, gaur egun Mugaritz jatetxea dagoen lekutik gertu hainbat paper, hainbat ipuin, hainbat relato, eta relato horiek itzuli ditugu hungarieratik euskerara. Eman dizkiogu Jose Belmonteri egin ditzan marrazkiak ipuin horietan oinarrituz. Eta marrazki egiten oinarrituz Andoni Luis Aldorizek prestatu du aurtengo bere karta. Beraz, aurkezten dugu proiektu bat, bira guztia eman da. Errezeta liburu bat izan behar zuera, bihurtzen da erakusketa, bihurtzen da liburu, bihurtzen da literatura, bihurtzen da norbait, Jula Madaras, eta hori gero bihurtzen da plater. Bestiario imaginario baten azkeneko etorkizuna paradero goxoena zein izango da, norbaitek kozinatu eta norbaitek jate. Hau iruditzen zait, egin ditudan kolaborazioen artean hau zapore goxoena utzi zidan. Eta hor bai, iruditzen zait, lortu genuela sistema, mekanismo bat oso ongi funtzionatzen zuena, elkar elikatu genuelako, bakoitzak gure frikiena eman genuelako.
muturreraino eraman genuelako proiektua. Eta proiektua funtzionatu zuelako, ez falsifikazio bezala, literatura bezala, zera. Eta bukatzeko azkeneko apunte bat esango dut. Dena da, elkarrekin lan egiteaz edo disiplina artean, ezberdinen artean lan egiteaz ari garenean, baita ere berezi daitezke elkarkidetza ezberdinak. Ez bata gutxi gora bera disiplina berekoen arteko elkarkidetza. Idazle bat eta poeta bat, 2 poeta, 3 poeta gehiegi. Elkarkidetza maila hori, ez? Zure disiplinaren artean azpidisziplina gaudelako. Gero egoteteke beste elkarkidetza bat, beste arte, komatxo artean disiplinetakoekin. Sukaldari bat, sukaldari artea bada, hori beste batean eztabaidatuko dugu, edo dantzari batekin, edo antzesle batekin, eta bat. Baina gero badago beste interdisciplinari bat, eta litzateke teorian artistiko jotzen ez ditugun hoiekin egiten dena, eta behar bada zailena dena, ez? Eta gutxien egiten dena. Eman dezagun industria, trenbidearen industriarekin, trenak egiten duen enpresa batekin, edo tornilloak egiten duen enpresa batekin, edo okin batekin, edo ez. Eta hor, badago jorratzeke desentez. Eta hor, bereizi beharko genuke baita ere, kultur, estruktura, eragile, produktora, industrian sartuko nituzke. Eta hor, bai sortzen direla frustrazio handia, bintzan dire kasuan, ez? Teorian kulturari baino industriari lotuagoak dauden ekoiztetxe audiovisualen kasua da. Oso zaila da, ekoizle eta sortzaileen arteko harremana ja 1.000.000 euroko, edo 800.000 euroko, edo 200.000 euroko aurrekontu bat dagoenean tartean, ez? Hor bai topatzen duzula, beste pasta, beste espezie, beste planeta bateko jendearekin egiza dela. Eta elkarkidetza horretan, zer jorratu eta zer bitartekaritza lan egin lan handia. Hor, iruditzen zait badagoela beste desafio bat, ez? Ze kantari bat eta idazle bat elkarrekin lanean jartzea, bueno, aterako da ondo edo ez, edo pertinente izango da edo ez. Baina, lanean jartzea ekoizle bat daukana ikuspegi artistiko bat, eta idazle bat edo gidoilari bat daukana ikuspegi artistiko bat, baina gai dena ekoizlearen larruan ere jartzeko. Lankidetza hori iruditzen zait oraindikan oso berde dagoen kontua dela. Eta hor daukazue, lanpostu asko dauzkazue. Hor falta da, pitxinak egiten dira, baina ez zuzua zure gidoirarekin, eta hor dago venusiano bat, begiratzen duna horrela. Eta orduan zuri iruditzen zaizu munduko ideariko dena, eta berari iruditzen zaizu gauza horroroso bat, eta orduan ETV sortu zen. Eta hor utziko dut momentu. Eskerrik asko, ireen mordo bat garri dituzue nahi gainean, así que ronka importantea daukagu gaztea eta gero momentu horretarako, konpentsatzen ze puntuetan edo gaietan nahi dutuen sakondu. Dira 12, ezta? Bai, 12, 15 minutu, kafetxo bat hartu nahi baduzue, taberna irekita dago, eta hori 15 minutu eta botatuko gara, bale? Gaude, eta solasaldirako tartea daukagu orain ordu bat erdiak arte. Nik igual botako dizkiet galdera bana, eta gero ja horren arabera edo zuek nahi duzuenaren arabera jarraituko dugu solasaldia. Xabier, zurekin hartziko nahi? Esan duzu zuentzat oso garrantzitsua dela sortzaileei beraiei laguntzea, euren desirak
nolabait posible egitea. Baina beti ere badago orkezka publikoak nola erakarri, sortzaileak edo proiektuak eta publikoak nola hurbildu, ez? Horren inguruan, zen nolako lanketa egiten duzue Dinamo proiektutik, ez dakit, bueno, nola horre egiten diozue erronka horri, ez? Sortzaileak babestu eta euren desira horiek, baina publikoari ere nolabait erantzuna eman, ez? Desira horiei ere. Egia esan, ez gara inoiz jarri pentsatzen han garatzen ari diren edo lantzen ari diren proiektuak publikoaren gana hurbiltzeko zer egin beharko luketen eta egia esan hortan oso aholkulari txarrak gara. Ez dio inori izaten jola sartu beharko zen duke ezagitzea edo egin beharko zen duke hau publiko gehiagoren gana iristeko edo egia esan ez dugu olako ezer planteatzen. Behar bada oso sartuta dago baita ere publikoa inoiz ez dela izango oso numerosoa eta igual horregatik da, baina ez gara inbeste sartzen hortan. Nik ez dakit, eta iruditzen zait sortzaileek eurek ez dakit nola egiten duten hausnarketa hori edo egiten duten hausnarketa hori edo esaten dioten euren buruari jola egiten ari garen hau jende gehiagoren gana iristeko edo ez dakit publiko diferenteetara iristeko ez dakit zarren beharko, ez dakit egiten duten hausnarketa hori. Hala ere, esan behar dut, Dinamoan lanean jardun duten hainbat jenderen artean, bat egon da niri pixkat berezia iruditu zaidana, ze euren lanetan ez da hain importantea publikoa zenbakiz, ez da importantea publiko asko etortzea, baizik da importanteagoa da publikoarekin zer harreman sortzen duten. Orman Poster egon zenean adibidez, entzarki konpainia bat egon zenean, ni harretuta gertu nintzen, beraientzat zein importantea zen euren sormen prozesuak ere, beste jende bat implikatzea. Eta orduan, sormen prozesuan bertan, txertatzen dituzten nolabait mediazioak, ez dakit, gaztetxe bateko edo gaztelekuko jendearekin egon, beraiek hori nola lantzen ari diren gai hori nola bizi duten ikusi, hola da gauzak, eta hori bai iruditu zitzaidan interesantea. Eta egia esan, Dinamoan orain daukagun kezkatako bat bada hori, nola egin mediazioak, nola hurbildu beste jende baten gana, beste eragile batzuen gana, hezkuntzako proiektuetara nola hurbildu, eta hor bai bagabiltza. Ez hainbeste, zuk galdetu dizun zehartatik, sortzaileek publikoaren gana nola iritsi da duten, edo zer bide egin da duten, horretan ez gara hainbeste jarri. Hori apuntatuko dut, eta apuntatuko dut baita ere sukaldari profesioa. Ez dakit, pixkat luzatuko dizuet ere galdera sortzaile bezala. Ikuspuntu hau edo ideia hau kontuan duzuen sortzerako momentuan, ala... eske hor, nahi etortze zait sormen prozesua bakoitza oso desberdina da. Eta batzuk badia agian igual zuk sentitzezun bulkada bat, hau kontatu nahi dut, hola kontatu nahi dut, eta igual hor da gehiago zure beharra ez, hori kontatzeko, eta gero, publikoa etorriko ikustea etorri berduna, baina ez da masan zatina ez. Gero beste sormen prozesu batzuk daude,
justamente masantzat eginak daudenak, ez nik audiovisualian lan hain dut baita ere, eta hor ja, arkaitzelen esan bezala ja badao, buru bat pentsatzen nahi dana, ez, zifretan, eta prozesu horiek oso desberdinak dira, eta askotan ja gidatuta daude, ez, kanpo begirada bat, baina ja pentsatzen nahi dana beste zerbaitetan. Orduan hor bereiztu berko litzateke ze sormen prozesu klase zaidean, ez? Baldin bada sormen prozesu bat adibidez personaletik ertetzeana, justamente guko hain atzerrianekin aurrekoan ez eukinun sentsazio bat ja estrenatzea zijoanean zan intimoaren exhibizioa, ez? Zuk intimidade hortan sortu dezuna exhibizioa. Eta hor dago pudorea handi bat, ze azkenean igual, bai pentsatu dezu publikoan, bueno, ez, beti esatzu, gustatuko litzaidake ahalik eta jende gehienak ikustia, ez? Inoiz ez igual, hau nahi dut jendeai gustatzea, ze hori, ez da, geni mintzat personalki ez. Igual nire guak bai pentsatzeu, tartean behin, baina horrein berdin, ez. Baina dago zerbait, ez, intimidadian sortu dezun hori plazaratzezu, eta nahi beti momentu horrek kriston pudoria sortzik. Zeda, biluste absolutu bat, sortzaile bezala. Gero jarriko banitzak produktore baten buruan, evidentemente, eta segun ze produktu aizean saltzen, klaro, hor ja badago target bat, badaude era batzuk jende batei iristeko, segun target hortan zein da hon, eta uste gaina hor, ja leheno esan dut bezala, kapitalismoan sartzea eta bide pila badaude, eta jango ginake gehiago, produktoreak nola egiten lana eta nola da produktu hori salgarria eta nola erosi daiteken, ez? Industri musikalian oso argi ikuste hori. Pasada da. Sonikin lan hain genuen urte pila bat, gero aldatu ginen, justamente ez genulako sentitzen gure lana produktu bat zanik salgarria, guk ez genuen nola sentitzen, beraiek bai, eta hor dago desenkaje bat, ez? Porque, karo, ja saldu berdezu, baina zu etzea salgarri sentitzen beste zerbait ditezu, ez? Beti da komplikaua publikoa sartzean ean, ze, azkenean intimidadean sortu ezun zerbait da, hori ezin nahi noiz ahaztu. Bai. Baina, arkait, sortzaileak publikoa behar du, ala ez? Bai, behar du, ez? Kontua da, sortzailearen fantasia da berak egiten duenerako publikoa egotea. Nahi deitu egoa, arrokeria, nahi duzuna. Zuk nahi duzu, enkargo bat egiten dizutenean, egin nahi duzu zuk nahi duzuna, eta gero nahi duzu enkargoa egin dizuna enteratu ez dadin. Enkargoa, hori Max Hauek esaten zuen, enkargoa bada pertsonala da. Baldin eta zu artista bazara, eta egiten badituzu gauzak, mekanizismo edo aplikazio automatismotik haratago, enkargoa pertsonalera eraman behar duzu zure zeregina, zure derrigortasuna. Gero badago, publikoa ezi egin behar da. Hori antzerkian oso ondo egiten dute iparraldean. Obra baten saiatzen ari den bitartean, lizeoko ikasleek ikusten dute. Horrek balio du antzezleentzat testatzen dutelako publiko oso exigente baten aurrean. Eta aldi berean, lizeokoen artean, euneko 92ak ez du kasurik egongo, baina euneko 8 egongo da, esan ez du. Behar bada nik ere nahi dit horrelako zerbait edo pentsarazi dit. Orduan, publikoa, ez dut uste hori gure lana denik, baina egia da, deno dau, ni behintzat badauk idazle profesional naizen aldetik, badauka Dickensen pertsonaia ferretero baten arima ere. Esan nahi dut, nik kontabilidadea eramaten dut
ferretero batek bezala. Eta nik badakit zenbat liburu sartu diren 20 urtetan liburu bakoitzetik Excel badaukadalako. Eta orduan, nik susmatu dezaket urreko liburuak bere tajua edo egitearen arabera salduko duen edo ez, zeia datuak dauzkat. Zenbat denbora dedikatu nahi diot horri? Gutxi. Baina ez dut idazlerik ezagutzen, urtero jasotzen duenean saldutako liburuen zerrenda, sobrea ireki gabe zaborrontzira botatzen duenik. Zer pentsatzen du, agian, txeke batean modela garroa, azpare ireki. Orduan, hor dagoen zerbait da, eta zuk informazio bat badaukazu. Eta nahi gabe ere hori momenturen batean burutik pasatzen zaizu. Edo zure buruari esaten diozu, hau poema liburu bada, 300 salduko dira. Egite dituzu zure prebizio jostariak, ez dakite, hipodromora zaldi baten aldea pustu egitera gara bezala. Ez gara ludopatak, baina hipodromora jaten gara. Hitz egin duzu ere, deialdien inguruan, irizpideak, zerbaitik disiplinen arteko elkarlana eskatu eta puntuatu deialdi horietan, beste gauza batuen artean. Errealitatea da, sortzaile askok deialdietara jotzen dutela, euren proiektuak aurrera ateratzeko. Irizpide horien artean agertzen dena zeharkakotasun gaia delako, bainera da genero ikuspegia. Eta mankai, zuekin hasiko naiz honetan, sortzaile bezala edo proiektu bezala esan dezakezu, nik nire proiektua, nire lantaldea, ezakitzen bat emakume ditut, edo gai hau jorratuko dut gai honekin harremana daukana, baino horretaz haratago nola azaldu edo nun jarri fokua, ondo azaltzeko zure proiektuak ikuspegi hori ere badaukala, genero ikuspegia. Hau da, askotan ere gauzak azaltzea zaila da, eta dosierrak egitea, gaur arratsaldean ibiliko gara deialdi baterako proiektua prestatzen, Orduan, ez dakit, ze idei izan ditzakegu holan giltza edo lagungarri bezala gure proiektuak genero ikuspegiarekin daukan harremana azaltzeko. Hombre, lehenengo esango nuke proiektu hori idazteunak klaru izatea benetan genero ikuspegitik zerbait dakala kontatzeko. Batzutan ez emakume izateatik edo emakumean histori bat kontatzeatik genero ikuspegitik zerbait dakala kontatzeko. Histori pila bat kontatu dira emakumeak protagonista ditunak eta genero ikuspuntutik ez duna pasatzen test baten, ez da lehenengo zea ere. Orduan, lehenengo klaru eduki zer dan zuk kontatu nahi dezuna eta baldakan ikuspuntu hortatik zerbait kontatzeko. Eta gero kuriosua da, porque nire epaimaikide naiz, ez dakit hor dago akople bat barkatu baina nire belarri musikalak sentitzen dugu zela naiz. Ni honaiz epaimaikide eta kuriosua da segituan epaimaikide zaudenien askotan zuk ez dakazu informazioak zenek idatzi duen proiektu hori. Badaude deialdi batzutan nun informazio dana jasotzezun, baina adibidez jaurlaritzakotan eta diputazioko askotan epaimaikidea dana jasotzeu lana, baina ez dakit emakume batek idatzi duen, gizon batek idatzi duen, eta kuriosua da, baina aurten bi aldiz izan naiz epaimaikide, eta bietan asmatu dut zenek idatzi duten, proiektua gizonezko batek idatzi altzan, ala emakume batek idatzi altzan. Orduan hor, badago baita ere zerbait, sentitzetena, sumatzetena,
guk emakumeak badakaula zerbait kontatzeko desberdina edo oain bulkada bat sentitzen egiala, eta askotan ez deula raiatu behar nola adierazi hori. Zeia gure izaera bertan dago, kuriosua da, eta formak oso ezberdinak dira. Kuriosua da, askotan, eta hemen sartzen naiz nire gaurko kide Dianakin, askotan burokrazio hortan edo sistema hortan, sistema hori azkenian oso maskulinoa delako edo nik horrela bizitzetelako, sentitzet gizonezkoak oso ondo moitzezeatela ur horietan, ez? Nola iritsi tokitara, nola ze pauso eman behar dituzuen, nahi batzutan, eta hau da zerbait beste emakume batzukin ere komentatu detena, sorkuntzan gabiltzanok, eta da, ostras, zuk papel hauek ulertze dituzu? Ez? Ostia, zer nahiz, tuntuna? Oso kuriosoa da, eta oso basikoa, baina egia da batzutan, sentitzezea da oso ur densotan edo gardenak ez dian uretan moitzen, eta hor konturatzezea, ostia, klaro, eske sistema hau ez dago niretzat ere egile. Eta zuek hain errez ikuste dituzuen gauza batzuk, edo moitzezeaten era batzuk, edo inkluso, kurioso deno, arkaitzekin dituen zea danak gizonezkoak zian, mentzio danak, eta supernaturala da, ze azkenean klub bateko kide zeate, eta klub hortan ez dakit zuen artean mentzionatze zeate, zuen artean iteitu zuen laguntasunak, aliantzak, eta gu askotan klub hortan nahi dugu perteneziu, porque ez dakau beste era bat aurrea egiteko askotan, baina claramente klub hori ez da guretzat. Eta orduan batzutan sentitzezea diru laguntzatan, ez? Nik esango nizuekena da jarraitu instintua. Osea, kontatu berde zuen horrek eukiko zuena, porque benetan nahi tokatu zaitena aurten izan dago oso klaroa ez. Hau emakume batek idatzi du. Hau emakume batzun proiektua da. Hau gizonezkoan proiektua, eta danetan asmatzia. Eta horrek ere zerbait esan nahiko du. Ez dakit zer, baina zerbait. Beti kariñotik, osea, baina eske batzutan ze puntotan, ez, baina... Ez nik azkeneko bolada honetan zerbait ikasi badu eta amaikaik ere esan du momentu batean, ez? Askotan dagokiguna nik uste dut dela gizonezko garen enean, edo izatea tokatu zaigun enean, apartatzea, ez? Batzutan gauzak oso simpleak dira. Eta ez dakit tokatzen zaizunean inguru batean egotea eta hiru gizonezkoa direnean edo zer esanik ez zela iruditzen zait geure buruari horre bai arau batzu jarri behar dizkiogula ni hortan saiatzen ari naiz orain, ez? Orain arte ontzat ematzen dituen zenbait jardun bideren aurrean egon dadin filtro bat esatea nola. Lau gonbidatu dituzue hori bizi izan duelako modu violento batean, Miramarren jardunaldi bat, arkitekturari buruzko jardunaldi batzuetan, arkitektura, hiria, denona. Hor ginen lau gizonezko, hizketan, lau idazle. Eta ni, benetan, izan zen aldi editako bat, bai behar duela garrutez, baina orain deseroso sentitu nintzen. Deseroso sentitu nintzen. Eta zan, nik hau gehiago ez duz egingo. Osea, ez etorriko hiriari buruz hitz egitera, arkitekturari buruz hitz egitera, gure kalei buruz hitz egitera, beste hiru gizonezkoekin. Ez da posible. Eta egia da, gauza egitara, main basikoak diren leku egitara, gure ditxik garela oso berandu, ez? Ikasten ari garelakoan. Ez da, gero egia da, gure referentziak eta aipatzen ditugunean, betikoa da, gizonezkoak etorri egiten dira, eta emakumenezkoen gaina bila joan behar duzu. Uste dut,
guri dagokiguna pixka bat da entzumena lantzea, lekuetara joan eta entzutea baita ere, eta iruditzen zait ere bila joatea dagokiguna. Hori bizi dut frustrazio handi zinean, idazleen kasuan, egia oraindikan ere, naiz eta percepzioa ez hori izan, gizonezkoa asko naiz eta baraguanako zenbat emakumezko idazle, zenbatu benetan ondo, hartu liburuen indizeak, eta ez da paritario egin baina ia zinea joaten bada, zinea joaten bada, nire buruari jartzen dira harik eta esan, gai nahi zen minutu batean, emakumezko 8 zine zuzendariren izenak esateko, eta trebatu egin behar duzu zure burua horra egiteko, edo arte plastikoen munduan, Eta esaten duzu, hor badago lanketa bat egin behar dugun, lanketa handi bat urteetakoa, eta ez dara nahikoa dedikatzea denbora bat. Ez dedikatu behar dugu, hemendik aurrera, geratzen zaigu bizitza guztia. Eta lehenengo ronda bukatzeko eta gero ja hitza emango dizuegu, bale? Arkait, aipatu dituzu 3 elkarkidetza mota, ez? Oso gertu dauden disiplinen artean, beste arte disiplinekin egiten diren elkarlanak, eta beste sektoreekin, edo kultura sektorean oso urrun dauden beste eragileekin, eta esan duzu, egoera horietan oso arraroa sentitzen zarela, ez? Zuk logika batzuk dituzulako, diskurtso batzuk, esateko modu batzuk, pentsatzeko modu batzuk, eta horren aurrean, ez dela egoera erraza. Baina nik galdetu nahi nizuke, ze nolako ekarpena egin aldion horrelako sortzaile batek eremu horri, eta haratago joango naiz, ze nolako ekarpenak egin aldizkion sortzaile batek ekonomiaren sektoreko beste eragileei elkarlan bat egin nahi izan ezkero. Hor badago, adibide bat, ondo ezagutzen duzuna dara, hemendik gertu Lasierrako Azalaz kreazio zentroarekin egiten den proiektu bat, Zirriborroak eta gero, Idoia Zabaretak eta Ixia Rosasek eta zuk zer horrek martxan daukazuena. Eta hori niretzako izan da proiektu bat, non oso nire ohiko lan eremutik edo erosotasun eremutik oso urrun dagoen enpresa batekin, Goiener enpresarekin, argindarraren eta energiaren ekoizpena eta banaketa arduratzen den enpresa batekin, izandako prozesua, proiektua eta produktua, kasu honetan egintzelako ez. Orduan, zein izan da hor prozesua oso polita izan da, entzun diogulako elkarri, niko Goienerri buruz ezer ez nekien, energia berriztagarriei buruz ezer gutxi nekien, eta daki, baina gai zerbait gehiago bai. Eta haiei entzun ondoren, zer aportatu dezaket nik idazle sortzaile bezala? Ez dakit oso ondo, baina esango nuke aportatu dezakedala jolas baten baitako kalkulo imposible bat. Hau da, esatea, hemen ariketa zen etorkizuna proiektatzea. Etorkizuna ere, kaleak bezala eta arkitektura bezala denoi dagokigun zerbaia. Orduan, energiarekin lotuta, enpresa zehaz baten kudeak eta eredu, esan dezagun, sostenible batekin lotuta, ekologiari lotuta, behar bada, nik aplikatu dezakedana, amankaik frikismoa esaten zuena zen. Esatea, ni saiatuko naiz orain, ingenieroen parametro ez haratago, nire irakurketen arabera distorsio eremu bat sortzen. Distorsio eremu bat. Zuek etzinak eta horra iritsiko inondik ere.
ni ere ez nintzateke iritsiko zubi bat egiteko behar diren hormigoi karga kalkulatzea. Beraz, bagaude zentzu batean, elkarren arloan ez jakintasun eta lehen aipatzen nuen horizontaltasun berdintasun maila batean bagaude, eta lortzen badugu elkarrekin hitz egin ondoren elkarri transmititzea norbere lehen aipatzen dituen berriro kezka, obsesio, nahi hoien distortzio alako bat, behar bada sinisten dut distortzio horren oihartzunak badaukala eragina elkarrengan eta badaukala eragina gizartean, ez? Eta badaukala baita ere, lekuetara iristeko gaitasun bat, ez? Gogoan daukat beste proiektu bat egin genuena Eibarren, Txonta auzoan, grafitero batekin, eta hark egin zuena zen ipuin bat ruina industrialetan idatzi. Auzoan paseo bat egin, eta lerroz lerro ipuin bat idatzi hormetan. Auzo horretan sortzeko hasteko eta behin galderak. Auzo hori erdalduna da, batez ere, orduan euskeraz egin genuen, beraz jendeak euskeraz ekien jendeari galdetzen zion, baina ze esaten du? Eta esaldi hau zer dator, aurrekoaren ondoren edo aurretik? Ze gu paseoa zentzuenetan ematen dugu, baina beste zentzuan emango behar genuen, ipuia aldatuko litzateke. Eguneroko ez dagokion leku batean paracaidista izatea, uste dut, distortzio hori sortzea, lehen situazionismoa aipatzen zuen horretik, ez? Hori bai gustatzen zait. Arau batzuekin, edo distortzio batekin, edo jokamolde batekin, edo hizkuntza batekin, leku batera, auzo batera, arlo batera, esparru batera joatea, jendeak venusiano aurpegiarekin begiratu diezaiozun. Zuk ari begiratzen diozun bezala xe, venusiano batetik bestera. Zuena da, Itza? Ni da, galdera bat. Amakoiri botaniko nioke hasieran, baita bezan dudako, nire beste klubekoan eta gaina nire estereotipoa betetzen denengo eta duna, alako eman handitan, baina bezala badutik, egosten egoten naiz orduan kontua da, batetik hori esan duzu, ez? Emakume gizon hori, eta nire dut egon behar du, eta eskerrak dago, baina patriarkatasunaren barruan sartuko nuke, ze beste kolektibo batzuk ere hor barruan agertzen direnean, esan duzu, lesbianismoa ikustarazteko antzerki bat egin ditzen duten, eta baina garai hortan gaude baita ere. Eta galdetu nahi gizun baita ere, zen eire egokitu zait, diru laguntzak banatzeko batzordu egitako batean egotean pixkapulkoaren egiten, eta hemen oinarrietan bizitlan artekotasuna dago bezala, azken aldian oinarrietan sartzen da baita genero ikuspegiari puntuak ematea. Horrek behartzen duen baura nire iritzia, positiboa da, negatiboa da, eta beste bat zen egizkidean gaztean, hogeita bat gaztekoari ere emateari laguntza. Orduan, batetik, ematen zaitu horrek, genero ikuspegia ez dagoen lanean ere, sartu beharra izatera, eta horrean, antzeman egiten da, zerbait kalzadorekin sartzen dezunean, oinarrietan badagoelako. Positiboa da, negatiboa da, nahiko nuke zuen iritzia horren inguruan, nola ikusten duzuen. Eta gaztetasunare baita, azkenean da baita ere, hori, nahi edo ez nahi, heteropatriarkatasun kapitalista, turbokapitalista baina nagusitzen da, eta laguntza edo karitas edo sobra batzuk, ez dago berdintasun bat ere, ez dakit nola jan. Bueno, hasteko, nik binarismoan hitzik, deborostian binario izaten naiz, emakume gizon, nire utopia baten barruan generoik ez baleo hobe, hori argi nahi detutzik, baina jake generoa daun eta hain klaru pairatzeten nik neuk, nire azalian, baita ere hortik moitzen naiz, oandik. Hemendik igual berretamar urtea, derrepente pila bat aldatu da, eta ja ez naiz hor moituko espero, baina ez dut uste. Hori alde bat utzita, diru laguntzan, diru laguntzatan beti ongoia irizpideak, beti onberdude irizpideak. Baita ere diru laguntzak materialako askotan, sorkuntza horiek, pentsatua sorkuntza horiekin publiko bat ere ezituko ala, edo publikoari zerbait konkretua eskainiko zaiola, ez? Alde hortatik interesgarria iritzu zait, noski, generoan ikuspuntua landuta dira,
gaur egun, baita ere beste, generoa esatetenean, egon zitekeen baita ere beste punto bat, migrantiak integrauta egotia, beste bat, beste kolektibo minoritario batzuk, baina hor hasiko bagina zerrenda bat iten, jarri genitzake gauza pila bat ez daudenak. Generoa dago gain, baita ere, askotan ondo gehatzealako hori jartzia, eta horrela pixkat eskua garbitzen dituzulako ere bai. Gaztetasunana, azkenian importantia da zepa berriai edo ustia tokia, ez da? Zepa esan dut, kare, pixkat COVID-a esan dut. Orduan, ustia toki bat, hori ondo edo gaizki, ez da ondo edo gaizki. Ni jungo nitzake pixka bat, diru laguntza horiek, kulturarako hain diru gutxi ematea. Diru horren parte handi bat, etebera doa zuzenean, ez? Saku badakau, saku horren erdila baino gehiago etebera doa, eta gero gehatzen zaizu beste zati bat, eta zati horrekin inberdezu, banatu, eta nola, sosketa ezin dugin, porque ya ez da ondo behatzen, orduan diru laguntza jartzitugu. Baina diru laguntza horiek lehia batera egamate gaitu. Nik saiatzen naiz, ahalik eta diru laguntza gutxien eskatzen, eta badakin nire kontra doa da. Baina benetan batzutan sentitzen, ostras, ze airea, ze gurpil klase airea sortzen honekin, ez? Eta gurpil honek noa dara makarro hau, ez? Eta orduan diru laguntzekin, sortze zaizkit sortzaile bezala, galdera guzti hauek. Ondo gaizki, nik ezkestakit zer da ondo, zer da gaizki, ezin dut hori balorau. Nik nola bizidet, sentitzezula, ni jarriko eta hau, eta orduan horrek ez du jarriko, eta ez dakizer, eta zertan nahi naiz, ez? Eta gero esan ditena, genero ikuspuntutik zure lanak ez baldin badaka ezer, ezin dezu jarri. Zintzua izan behar du bakoitzak ere zer nahi duen kontau. Eta igual, kasu hortan ez da kabitzen. Eta ez da zer gertatzen. Ere ez? Baita ere ni Star Warsen fana naiz, superfana, hiperfrikia naiz, komikia letzeitut, Marvelen pelidanak ikuste ditut, generotik gutxi dake, oso, baina nik barruan baka zerbait oso frikia, eta horrek ere kabida auki behar du. Orduan, kontraesan guzti hauetan bizigea, eta nik gehiago jarriko nuke fokua diru laguntza behatan, ze erruela klasea egia hor sortzen, eta gero diru laguntza ditan eskatzeian gauzak, eski izan daitezke hori. Disiplina ezberdinen, eta zer da, jartzetelako atzian ziklorama bat eta proiekzio bat, horrek esan nahi du nire lanak kalidade gehiago dakala, askotan kalidadeak entzio. Baina, errueda hortan gaude. Eta gure esku dago errueda horri pixka bat fokua jartzea. Ogola sentitzen nik. Diru laguntzetatik, diru iturrietara, dinamo proiektuak ze diru iturri ditu? Dinamo proiektuak ditu, azpetiko udala jartzen dituen diruak, ematen dituenak, foru aldundiak ematen dituenak, proiektu konkretuetarako, eta Eusko Jaurlaritzaren laguntza bat ere bai, aurten ditu. Eta gero, batez ere dauka kooperatiba jartzen duen. Zaterik handia. Hala ere, ez da, nik gauza goetan azten ezinean azarratu egiten ez. Zari, garratu mikroa... Bai. Ez, nintzen ezaten, nik gauza goetan azarratu egiten ez, gu lehenko, iaz zen, iaz urtearen bukaeran edo, esan ziguten sorgun diru laguntza
jasoko zuela Dinamoak, eta ikaragarri poztu ginen, eta ez daukagu diru laguntza euskeria bat hartzeko modurik, noski, oso gustora gaude. Baina gero irakurtzen dituzu albisteak eta esatezu, guk egin behar dugu sekulako dosierra prestatu, kriston lana hartu, proiektu guztiak azaldu, ez da gize bestea, emateko azkenean Eusko Jaurlaritzak, ez da zematekoa den exactamente, baina uste dut 110.000 euro direla 2 urterako. Dirua da. Baina ez da datetik konturatzen zara berez ezarrita dauden, ez da, nola zangot, ETV-ek, edo Guggenheimek, edo Tabakarerak, edo ez da diseinek, edo hauek jasotzen dute diru laguntzatara aurkeztu behar izaten gabe. Gu gara pobreak elgarren artean jaten ari garenak. Lehiara aurkeztu behar duzunak, zu badakizu sorgunera aurkezten zarenean, zure proiektuarekin behar bada, zuri ematen badizute, beste bati ez direla. Edo zuri ematen badizute X, beste bati igual gutxiago gongo diotela. Eta gu horrari gara pobreen artean, alkar jaten, eta gero, derrepente, albistea da Gernikan Guggenheima egingo dutela. Eta hori egin egingo dute, atera daia, eta egin egingo dute, eta horrek beste ez da izan bat diru jasoko du, inolako zehari gara, ez? Orduan, diru laguntzena, ez da baiatzen jardutea, baita ere, puntu hau bai, puntu hau ez, kontua da, claro, hor ez da baiatzen dugu, bestea ezin dugulako aldatu. Eta badakigulako bestea dela, bestea ezingo dugula aldatu. Eta hor jartzen gara, baina berez eztabaida ez da hori, eztabaida da, Gipuzkoako Foru Aldundiak egin zigun nolako eskaera bat, kabulegoaren bitartez, 5 laguni, egiteko kultur politikak, nola, zer proposatuko zenuke, nola hobetuko zenuke Gipuzkoako kultur politikak. Eta egon ziren horrelako jardunaldi batzuk Espainiako Kultur Ministerioak antolatutakoa, Kultura y Ciudadania, ez da gizer, eta bakarren egin behar zirenak, baina azkenan, pandemiagatik eta zehar egin zirenak online, jarraitu genituen jardunaldi horiek, 2 edo 3 egun izan ziren, jende pila bat izketan, bat bestea buku hor hartzen dituzu apunteak, ematen dizkiozu 1000 buelta, asuntoari, eta gero idatzi behar zenuen testu bat, aterako da horretik, atera ez bada, laster aterako da olako fanzin bauko bat, gu Boston testuekin, eta horre egin behar zenuen, olako proposamen bat, zer egingo zenuke Gipuzkoako kultur politikak hobetzeko, zer egingo zenuke? Eta zuela izan burua buskatzen, eta testu hain behar dut, zela, ostia ez da izango da, egin dugu testua, bidali genuen testua, fanzinia bidean dator, eta lehenkoan enteratu nintzen, Gipuzkoako Foru Aldundiaren aurrekontuetan kultura dela sail bakarra murriztu egin dara. 100% maixik. Ordan, nola hobetu nahi dituzu kultur politikak bat, jarri ditu gehiago. Eta hori da gauza bat, mundiala dana, zu horre, arezara ez, ze proposatuko dut, nola, ez da izen, zertako. Arraina salduta dago, aspaldi. Ordan, ezurrak miazkatzera gatoz danak, eta arantzara rapatzen dugu, hola da. Eta ni ere egon ez epaimai kide, eta, baita ere mundiala da, ni egon naizen zehartan adibidez, arte plastikoen proposamenetan daula, puntuatzen da alde batetik genero ikuspegia, ez da hitzez hitz nola da, baina uste dut, batez ere laguntzen da, emakumea profesionalizatzeko egiten den ahalegina edo proposamen horrek baote dakarren hori, baina badago baita ere euskara. Orduan, publikazioetan mundu guztiak jartzen du. Publikazio hau izango da, esta publicación se publicará en castellano, en euskera y en inglés. Eta orduan, euskaraz publikatuko denez, hori puntuak ematen dizkiozu. Esan hori dena trampa da, ez da ino esan.
Dana dago hain biziatuta, dana dago hain biziatuta, oso zaila da hortik ateratzea. Guk, Azpeitiko Zorren bekatan adibidez, epaimahaiak juntatzen garenean, gu saiatzen gara denbora guztiak gauza horiek denak obviatzen, ez begiratzen horri. Baina aldi berean, hasieratik esan genuen, guk nahi ditugu proiektuak jaso izen eta abizenekin. Guk ez dugu nahi jaso proiektu bat, eskutuan, esan dezagun, ala neutralago bagina bezala. Guk ez dugu trampa gutxienez, hori evitatu dezagun, eta hori burua ez dezagun nahi beste gainatu. Guk nahi dugu izen eta abizen. Proiektua. Eta adina, eta bizilekua, eta dana. Eta behintzat, hortan, saiatzen gara, datu guztiak edukita, gero, gure ustez, proposamen artistiko interesanteenari ematen diru laguntza hori. Eta gero, badago beste kontu bat, diru laguntzekin, lehen ere ez dut aipatu dela, baina, nik jaso duen beka bat, urtebetean liburua egiteko, 6.000 euroko beka bat, eta hasieran erdia ematen dizute. Ordan, 3.000 euro dauzkazu urtebete pasatzeko. Ordan, nola pasatu behar dut urtebete 3.000 eurorekin? Nola ordainduko dut alokairua? Nola jango dut? Nola jantziko naiz? Zer da hori? Ematen du 6.000 euro asko da, baina euskei bat da. Euskei bat da. Ematen diren diruak dana dira apurrak. Eta oso komplikatua da hor benetako zea bat egotea. Ez dakit exactamente zenbakia, baina Islandiak idazlei ematen die. Ez dakit zenbat urterako soldata bat, lanean ari direnean, idazten ari direnean. Berez olako modeloetara joan beharko genuke. Beste diru laguntzen zeakin jarraitu beharrean. Eta ondo dago, bekak egotea, aukerak egotea, ondo dago. Baina baita ere, pentsatu behar dugu, baten bati ematen badizkezu 3.000 euro urtebetean proiektu bat egiteko, ezin duela 3.000 eurorekin bizi. Ezin du bizi. Seirekin berez. Orduan, zenbat diru eduki beharko dugu, eman beharko litzateke proiektu batean hori sortzaile horretzat, artista horretzat bizitzeko modukoa izateko. Ez da gitu. Gauza gehiagorik horti? Bai. Niri adibidez genero ikuspegiaren gai hori edo euskara, ez? Niretzako da baloreak jartzia aputxo eta erdigunean, ez? Esagian proiektuaren norabidea hortik amdutetza baizik eta nolabait hori ere garrantzi apur bat izatea, berdintasunera ailegatzeko edo euskera erabiltzeko, ez? Azkenean, niretzako deialdietan puntu horiek, batzuetan saia da erabakitzea, eta agian proiektuaren barren zaude sartuta, baina niretzako ere garrantzitsuak dira balore horiek jartzeko mailanean. Baina gero trampak daude, azkenean, puntuatu behar baduzu, emakumea profesionalizatzeko ze ahalegin egiten duen proposamen horrek, eta proposamen horretan, esaten badizu, itzulpena emakume batek egingo duela, orduan, ari da baina artista gizonezkoa da. Eta liburua gizonezko baten izenean publikatuko da, eta gizonezko baten karrera gizentzeko, karrera egiteko. Claro, baina hori da. Kontua da, diru laguntzak eskatzen dituen, kasu honetan, antzerki talde batzuk daude, beti diru laguntza berdinak eskatzen dituenak oso ondo mugitzeianak urroietan, oso ondo dakitenak nola eskatu diru laguntza horiek, oso ondo dakitenak nola idatzi diru laguntza horiek, eta gero konturatzen zehala, dana diala trampak. Ze igual haidia, bi gizon eskatzen diru laguntza bat, sortuko belako histori bat, emakume bat, dana protagonista, eta emakume horrek kontauko eskiguna, bla, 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 bla,
baina bla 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 da, ulertzen, eske kabreatzen naiz. Ose, azkenean, baina eske hala da. Ose, azkenean, haidea, bi gizon horiek, diru hori ematen, historia bat sortzen beraiek, emakume bati buruz hitz egiteuna, bai, genero ikuspuntutik, bueno, ez dakit nik zenbadakan horrek, sinceramente. Orduan, trampak dira, ze diru laguntzana da kriston mafia. Kristona. Eta eskatzea ditugunok, badakigu nola idatzi behar ditugun. Eta ni sartzen ez barne. Eta orduan, badakigu zein berdean diru laguntza hori lortzeko. Eta hori, sinceramente, alimentatzen segitzea danok errueda hori, baina ez dakau beste irten bide, porque bestela ez dakit, askotan zentzu. Ba, joda, bernoiz asmatzeuen airia jatiakin bizirauteko zerbait, osea... Diru laguntzera genero literarioa da, esan nahi dut azkenean. Bai. Eskatzen zute, Totalmente. amazonamendu bat, nondik etorri da, ez dakizela, argudiatzea, eta hortako idazte jakin dezu, zuki bat zotzen dakizu, ez dakizu produktua saltzen. Hor eskatzen zuten produktua saltzen, eta eroz eskatzen zuten politikoki zuzena izatea. Eta hor, nahi, azpian sartzen diren gauza hauek, bildura baten diatean, badirulako arte produktu hori izan behar duna edukazion para la ciudadanía. Eta hor, okira dut ikuspegi, genero ikuspegi bat okira dut, ez igual, adolescenten genero ikuspegia ubledeken parekoa da, eta denigrantea da. Baina, horrek eragin dezake, ikuspegi bat irakurriaren ganean, retxazoa sortzen duna, eta zen nahi dezio, baloreak jartu eta baloreak diren, nahi hor, ze klaro, azkenean, oinarritan daukazu, ze jarri daukazu genero arrazonamenduan. Ulertzen da, gainak badagun eskatzen baita ere, hori publizitateko eta hori gizarteratzeko zer egingo zenuken. Oaindik ez dakizu, dirua emango izuten. Egin alko dezun. Bai. Egingo dezun, da gero gizarteratzeko zuk zer egin behar dezun. Bai. Ostako izan behar dezu ja, tiritero da. Claro, a ver, azkenian hori da, ez? Por supuesto generoan, por supuesto gai batzuk egon berko luketela hor, ez? Baina trampa bat dala ere kristona, porque hala da. Bai, trampa da, baina trampa oso handi baten barruan gaude, eta dano gara erantzule. Trampa handi hori, eta trampa horren barruan zuk eman dozun datua da, gaudela, 98 edo beste datu batzuetara joaten gara, gaudela hor. Eta karo, danon ametsara genero gabeko mundua sortzea, baina nork egiten du horren alde. Emakumeen borrokak oraindik. Bai. Eta ez da guztio, jarraitzen dugu rol berdinean, bueno, mogitu gara pizka. Baina privilegio horretan, soseguz, tranquil bizitzen. Bai. Eta hori da arazo potolo bat. Eta... Baina egiterakoak, baina nork egiten dituen, baina nork lortzen dituen, baina hor dago norberaren eta ikuste dut gizonon laguntza handi bat du horretan, baina oso serioa. Nik proposatuko nitueke beste elkarlan mota bat indartu behar dena. Artisten, sortzaileen eta kudeatzaileen arteko elkarlana. Ez dakit, ze puntutara niotu deten adosala ez, baina sortzailea da. Ez da kudeatzailea edo ez du zertan kudeatzailea izan behar. Eta diru laguntzez gain beste diru iturriak bilatzeko kudeatzaile batekin lana egitea igual positiboa izan daiteke. Beste lekutan kudeatzailearen figura presenteagoa da. Katalunian kultur kudeatzaileak hemen ez da inbeste. Eta diru laguntzak ere bai dira sortzailearentzat, baina kudeatzailearen errola ez dakit ze puntutaraino dagoen lagunduta elkarlanean ibiltzeko sortzaileekin. Ez dakit, mahai gainean jartzen dut. Eske hain da gutxi askotan, Gantzarainek esan duen bezala, hain da gutxi emate izuen dirua, kudeatzaile, zuk bali makazu talde bat, ez? Kamikaz kolektiboa adibidez.
diru laguntza batea aurkeztezea. Kasu honetan, izan daiteke, idazketarako, osea, testu baten idazketarako diru laguntza, hortik hasiko halako obra. Aurkeztezea hortan, diru laguntza hortan, mazizkizue 6.000 euro. 6.000 euro horiekin, berdezu, dramaturgia bat, baina baita ere pentsatu, hori nola jarriko zuen martxa, porque diru laguntza hori eman baizue, gero hori eta ularatu inberko zu eta hortarako eskatu ezu. Karo, zuia izea sortzaile bezala pentsatzen, igual 6.000 euro horiek bakarrik dazkazula, obra egiteko. Karo, trampa da, zuk eskatzezula diru hori idazteko, baina ez da egia. Orduan, klaro, zuia sortzaile bezala, por supuesto kudeatzaile bat berko zenukela, baina kudeatzaile hori ordaindu berko zaio. Zer dirukin ordantzi duzu? Eskatu bezala diru laguntza. Claro, kontua hori da, osea, eta azkenean, zatitzen zoaz, eta, ostras, nik oain proiektu potolo artedramakin indetlana 2 urtez, eta, osea, ez noa esatea zenbat kobratu duen bakoitzak. Ez noa esatea, porque etzen nuket esiniztuko. Eta hori da realidadea. Eta egon naiz lanean, igual Euskal Herriko antzerkitalde potentienekin. Eta zuzendaria izan naiz, osea, supuestamente, luego invito a todo. Eta, etzen nuket esiniztuko. Orduan, claro, tarta bada kasu sartitzia, evidente, baina gero nola bizizea. Ez? Azkenean hori da. Zenbat gauza inberditugu bizi irauteko aukeratu den lan honetan. Enukela aldauko ez derreatik, baina hor. Eta gero, diru laguntzan hortan, zueko ramaia komentadezun hortan, dago beste zerbait dala, dana dago eraikita sistema horren barruan. Eta gu sistema hortan, eske beti da gau galtzeko sentitzete, baina eske hola. Ez dakigu ni por el forro hor moitzen. Tardun arazoa dakagu. Bai, generua jartze hor, baina hori trampa bada. Bai, kudeatzaileak egon daiteke, baina zenbat kobrau berde orduan. Bai, itezu lana, baina itezu 800.000 lan eta bero horrekin, zoaz tirando. Hori da realidadia. Nik uste jendeak ez dakala oso klaru ze prekarietatetan bizideak, sortzaileak Euskal Herrian. Uste? Ez dakiba. Eta horregatik animatzen dela gauza hauetan sartzera. Bai. Eta gero konturatzailean berandu egia. Victor Lortezean. Ederra da. Ez hori guztia, ez esan adibidez ere batzuk eta egiten, bere aitaren ibilbideari buruz eta berak eramaten zituen bere aitaren kontuak eta komunikazioa eta horrela. Eta esaten zuen hori, lehengo sortzaileek zeuskatela 24 ordu edo, 12 ordu edo, egun guztia sortzeko, baina gaur egun ezinezkoa da, azkenean egun erdia gorde behar dozturako, komunikabideak, sare sozialak sustatzeko, proiektuak aurkezteko, eta, kudeak eta eramateko, eta azkenean, erdi artista garela, hori izan komentatzen du. 10 minutu behatzen zaizkigu, ez dakit beste gairen bat edo bota nahi duzuen. Bueno, orduan, aprobetxatuko dugu pixkat, animoa ez dakit. Bestela, claro, etxera, arratsaldean bueltatuko ez diren, ajongo dira triste, pixkat, eta orduan jun behar gara, hemendik,
Goian. Arratsaldean ere bueltatzen direnak ere indartsu bueltatzeko, bale. Orduan, arratsalderako, Arkai. Esan duzu, pues hori, lagunak bilatzea proiektu batentzat, ez dela erraza, baina egin beharko duten ariketa bat da, ideia daukate, proiektua, baina lagunak bilatu behar dituzte. Zer ez egin momentu horretan? Ez dakit horre... Bueno... Nik uste behar dela, norbere disiplina... Norbera garbi eduki behar dut bere disiplinan zer den ukiezina edo negoziatzeko prestez dagoen. Adibidez, kantari bati letra bidali etxearekin batera, ez zaiozu bidali txistukatu zu jarriko zenioken melodia. Duela, bi egun gutxi kantari batek indignatuta esan zen. Orduan, jakin zein den bakoitzaren eremua, eta gero, utzi behar da hor, Irunetik Hendaiara doan zuria, nazioarteko zuria. Eta nazioarteko zuri horretan gertatzen dira gauzak, hor dago merkadeoa, hor ez dago zergarik, eta hori aprobetxatu behar da, deserosotasun, nik uste, klabea dela pixkat, norbere deserosotasunaren mugetan mugitzea, baina norberentzako irrenunciablea den, bera kontatu nahi duen, horri unko egin gabe inungo momentutan, hor dago prozesuaren xarma ere, sekula egingo etzen dituzken gauzak egin arren, egingo etzen dituzken gauza horiek gustora egitea, akabuan dezatea, nik hau ez nuke inolaz ere egingo nire kaxa. Baina proiektu honek jarri nahi leku horretan eta ze ondo, zakit. Bale, orduan, elkarlan prozesua. Gaur hasiko dena edo beste momentu batean hasiko dena. Xabi, elkar zaintzak, hau da, proiektua garatzeko momentuan nola elkar zaindu? Zuek ondo egiten duzu ero dena, zaindu, sortzaileak. Ez dakit, hor kontua da, bi pertsona, hiru pertsona, sartu behar dute, lehen bizi sartu behar dute, Amarkai nire eta Erika zela, egon behar duzu oso, konplizia izan behar duzu. Hor konplizidade bat egon behar du, eta konplizidade horrekin ja asko zara zagoa alkar zaintzea. Bestea zaintzen ari zenean, zeure buruan izan zaintzen, ez? Orduan, nik uste dut hori dala importanteena olako zeatan, ez? Olako prozesuetan. Hori, konplizidade hori. Batzutan ez zara erabat identifikatuko bestea esaten ari den horrekin, edo egin nahi duenarekin, baina, bueno, ez? Hor, topatu behar duzu baita, garria eduki behar da baita, egin behar duzu pixka bat antzea egiten, eta horrentxe zure aldera, urrena bestera, eta handik horri ikusten dut, zaintzeko modua. Eta gero, baki txorrada dela, oso gobioa dela, da denbora eskaintzea. Norbait egin behar baduzu lan bat, ez zaitez geratu hilean, egon zaitez denbora gehiago berarekin, eta egitzen izazu denbora gehiago berarekin, eta joan zaitez kafe hartzera, edo bazkatzera, juergara ezin da joan, baina aldo duzu juergara ere bat, eta hor sortzen da, ez? Amarkai, nola zuzendaria zaren eta baimaikidea ere bai, eta, bueno, proiektu batek kalitatea izan behar du. Zelako hitza, ez? Eta zaila da, baina barkatu, galdetu behar dizut. Zer ezin da falta proiektu batean, eta zer azaldu behar da ondo, besteak ulertzeko proiektu hori kalitatezkoa dela.
kalitatea, Claro. oso subjetiboa, baina bai, gaur egun nik esango nuke oso ezitua gaudela, gure begirada ezitua dakaula oso kalidade handia daken gauzak ikustea, zan nahi dut, audiovisualian. Orduan, aurkeztu behar dezuen horrek, lehenengo begitik sartu behar du. Hori, eta tristia da, baina hola da. Erakargarria izan behar du iristean material horrek, eta ja visualki, ja hor dakazu herramienta bat, kontatzeko igual sensorialo dan hori, eta ezin dezuna gero hitzakin ondo azaldu, baina bai zuk irudi bitartez transmititu dezakezuna, ez? Eta hor dakazue, askotan ez da hori kontutan eukitzen, baina hor dakazue material importante bat, dala ja lehenengo gauza irikitze dunean proiektu bat. Gero, niretzat zintzotasuna da importantiena. Ze zuk epaimaikide bezala hor esan ditugun punto hori danak, badakizu proiektu batean, hori jarrita daun lortzeko dirua, edo realmente hori hola da. Zintzotasunez, barnearik eta batitia zer da kontatu nahi detena, eta zehatza izan edo zer da nik beste bati eskaini nahi diotena, eta zehatza izan hortan. Eta gero, oso importantia da baita ere bihotza agertzia. Niretzat bai, zein da zure motorra ja personalian proiektu hori aurrea ateratzeko. Ze batzutan oso motore potentiak dira, eta askotan igual, gero ez dakizu inoiz, zuk dakazun nazio hortatik, ze izangoa. Baina motorra klaru baldin bado, seguroki zerbait izango da. Bakarrik baldin bada dirua lortzeko eta hemendik zer ertetzean, hori antzeman itea. Motorra izan behar du klarua, eduki behar du puntxa, konkretua izan behar du, eta zintzua izan behar du. Hori da nik esango nuke. Bueno, ez zaila zen galdera bai. Bueno, ez dakit, azkenengo zerbait hor daukazuen komentatzeko edo ezerrez? Bueno, animoak pixkat hobeto ditugu. Bueno, eskerrak eman hiruroi zuen hausnarketa guztiak gurekin partekatzeagatik, benetan interesgarria izan da, eta zuei eskerrik asko etortzeagatik larunbat honetan. Eta, bueno, Iker, ez dakit isteko... Ez besterik gabe gauza bera eskerrak eman hiruroi, gurekin hemen egoteagatik, zuei ere, gaur larunbat honetan gurera tortzeagatik, batzuekin gero arratsaldean berriz egongo gara, eta, bueno, uste dut gauza interesgarriak entzun ditugula, eta, bakoitzak bere hausnarketa egingo duela etxean, ezta? Eta txalo bero bat bera entzat.